Arratsaldeon, orduan ondo iduritzen baldin bazaigu, ezoiko udalbatzari ekingo diogu, uztailak 23, 2008ko uztailak 23, ostegunakin eta arratsaldeko 6etan ekingo diogu. Ekingo diogu, hain zuzen ere, gure burua horrela ikusten ja ohitu gera, hain zuzen ere virusaren edatzeari aurka egiteko, gure aldetik pentsatzen dugulako, denek bezala, herritar guztiek bezala, prebentzio neurriak hartu behar ditugula, eta besteak beste, eskua garbitu, distantzia mantendu, eta musukoa erabili. Hori dela eta, ez da, segurazki erosoena, hizketan aritzeko, inon bai, eragingarria. Eta gure aldetik ere, alaxe esku hartu nahiko genuke. Bestetik, gaur gurekin ez ditugu bizi negotzi, eta bereziki Noemiren ama hilberria denez, nik uste dut denen doluminak agertzia egokia dela. Nik uste dut gutako bakoitzak agertu dizkiola, talde modura, udalbatza modura, berarentzat berari gure elkartasun eta hurbiltasuna. Gaurko eguneko aztergaien zerrenda, luze xamarra dugu, 12, eta 12 horiek, esan dezagun, ohikoa den moduan, atalka banatuak ditugu. Lehenengo atala alkatetzatik datozen lau txostenen berri ematea da, 5 puntuz osatuta dago. Bigarrena, Ogasun Ondare eta Kontuetarako Batzorde berezitik datozen 2 proposamen, eta 2 proposamen bozkatzeko. Udalerri Batzordetikan, 8, 9, 10, 11 eta 12. Eta kasu honetan ere, denak proposamenak eztabaidatu eta bozkatzeko. Beraz, besterik gabe, ondo iduritzen baldin bazaizue, lehenengo gaitikan hasiko gera, eta lehenengo gaia da 2019ko eragozpen txostenaren berri ematea. Hain zuzen ere, kontu hartzaileak, eskerrik asko Laura etortzeagatik, hemen dagoen kontu hartzaileak, 2019ko kontratazio guztiak, bai pertsonari dagozkienak, bai zerbitzuei dagozkienak, eta aztertzeko egitekoa du, fiskalizatzeko egitekoa du, eta orduan bere egitekoen artean jartzen da, edo finkatuta dago, aurreko urteko, beraz, kontratazioetan egindako eragozpen txostenen berri udalbatzari eman behar diola. Txostena aurreko urteko, kerrespaldimanago antzeko formatoan dago, zehaztuta dago, zein dekreturi dagokion txostena, ze arrazoi dagoen, eta zerrenda hortxe dago. Ez dakizuen aldetik, interbentziorik egin nahi den honen inguruan. Bai, eskerrik asko. Lehenik eta behin, txosten honetan ikusten duguna da, 38 eragozpen txosten egin direla, 2019 urtean zehar. Etengarriak diren eragozpen txostenak dira hauek, eta, ondorio bezala ateratzen duguna da, neurri batean, azken urteetako bataz bestekoa mantentzen dela. Ongi esan den bezala, langilegoaren kontratazioan, zerbitzu prestazio kontratuetan, eta laguntza batzun ordenantza faltan, oinarrituta daude ETT eragozpen hauek, eta aldiz alkate dekretu bitartez altxatuak izan direla. Honek esan nahi du, hilero 3 irregulartasun egiten direla udal honen aldetik,
larria dela iruditzen zaigu, azken urteetan zehar aipatu izan dugu, izan ere urtero egiten da honen antzeko txosten bat, eta larria da, eta larriena iruditzen zaiguna da zuzenketarako bidea ez dela topatzen. Eta horregatik 38 irregulartasun egitera behartuak izan dela kasu honetan alkate jauna, eta zuzenketarako bidea ezartzen ez dugun bitartean, hildo honetan jarraituko dugula. Azken finean, legedia urratzen. Aldiz ikusten duguna bada ere, udalak eredugarria izan behar duen entitate publiko bezala, badaukala aukera nolabait hilero 3 irregulartasun egiteko, aldiz herriko elkarteek diru laguntzekin dituzten arazoak behin eta berriz mahai gainean ikusten ari gara, eta horientzako ez dago irregulartasunerako biderik, eta ez zaie eskaintzen elkarte hauei nolabait zuzenketarako biderik. Arazoak sortzen ari gara etengabean, eta arazo hauek guztiak beharrezkoa dute irtenbide bai. Bai gureak propioak, bai guk bestei eskatzen dizkiegun arauak betetzeko neurrietan ere. Eskerrik asko. Bai. Nik ere pixka bat hori ez da. Joan zan urtean ere, berdin argitu ginen, hainbesteko reparo izatea, ez da. O sea, de todas formas, lo que quiero manifestar es que, bueno, que yo creo que hay cuestiones que me parecen, bueno, pues me preocupan, en el sentido de que la actividad municipal, pues de alguna forma lo resolvamos con levantamiento con decretos y que tengamos los reparos que en este momento se plantean, ¿no? Yo creo que no es un procedimiento que puede ser legal, pero que en todo caso creemos que hay que corregir. No podemos estar año tras año con este tema. No puede ser que de alguna forma tengamos que afrontar nuestra situación, pues de alguna forma tal y como se plantea aquí. Por ejemplo, pues en cuanto a las cuestiones de la bolsa de la OTA, por ejemplo, pues cuestiones de prevención comunitaria, aspectos que nos parecen fundamentales y creemos que, bueno, que en esto el equipo de gobierno algo tiene que decir. O sea, no vale con que, bueno, estamos como estamos, esto está así, la situación es así, pero hay que poner remedio. Eso es lo que yo creo que de alguna forma tenemos que hacerlo, ¿eh? Y yo creo que, no sé si de alguna forma lo estamos haciendo, pero creo que es necesario que este tema lo resolvamos, porque al final tanta irregularidad en estas cuestiones, pues hombre, alguien puede pensar, oye, si a mí me exigen una serie de cuestiones, hombre, también tenemos que exigir al ayuntamiento estas cuestiones, ¿no? Entonces yo creo que por ahí simplemente pues un poco constatar de que creemos que desde luego hay que corregir, rectificar, y a ver si somos capaces que el año que viene no tengamos este problema nuevamente. Arratsaldean, bakarrik esateko ere guk eskatuta gaudela, esan dira eskartu nahi dugu kontu hartzailearen lana eta zorroztasuna, baina eskatzen gaitu, hori besterik ez. Nik zuen baimenakin uste dut ohar batzuek esatia egokia litzatekela, pixka bat kontestualizatzeko bederen. Lehenengo da, horrelako txostenetan, eta kontu hartzaile Andreak horrelaxe esan du, txosten hori
eginkizun kontu hartzaileren ariketari lotutako alderdi eta zereginei buruzko izango da bakarrik. Sartu gabe fiskalizatzen diren jarduketen egokitasun edo komenigarritasun kontuak. Hori, abiapuntu modura. Bigarren gardentasun ariketa da, udalbatzari ematen zaiolako, eta hirugarren egia da, 38 txosten direla. Txosten horietan, polixiago aztertzen hasi ezkero, 8 txosten dire pertsonen kontratazioari dagozkionak. Eta ez dute bete administraziorako jarraitu beharreko prozedura zehatza. Inon, nik uste dut, komeni dela zehaztasun edo zehaztapen batzuk egitea. Bat, oro har, hautatzeko prozedura publikoen ondorioz kontratatu dira pertsonak. Lanbideren bidez, egindako deialditan, oinarrituta, eta beste kasuetan, udalak berak lehenago egindako prozesuetatik sortzutako lanpoltza iraungietan. Eta kasuren batean, bietatik hartu behar izan da sortutako beharrari erantzuteko. Bete behar ziren lanpostu guztietan, departamentuetatik makina bat saio egin dire pertsonak kontratatzeko. Adibidez, aldi baterako funtzionario plazak betetzeko, beste administrazioetan egindako prozesuetako lanpoltzen eskaria behin eta berriz eginda. Eskaria bakarrik ez. Jarraitu eginda, deialdiak egin dire, deiak egin dire, eskaintzak egin dire, minon prozesu hori etzaigu emankorra gertatzen. Badakit honek ez duela kontsolagarri gertatu behar. Minon, badakigu beste hainbat administrazioetan ere arazo antzekoa dela. Eta adibide nabarmenena da udaltzainak edo udaltzain laguntzaileen prozesuak. Nahikoa da gure herrietako zenbait alkaterekin hitz egitea, arazoa pilpilean dagola ikusteko. Eta arazo horri erantzuteko egin dira deialdi bateratuak. Deialdi bateratu horiek momentuan ez dute lortu problema konpontzea. Esaten dut ez dela kontsolagarri, uste dut ezin dugula ukatu, realitatearen parte dugula. Gure aldetik, behintzat, lehentasun argiak proposatu ditugu kontratazioari dagokionez. Kontrasanean erortzeak hartzen digu. Ze, alde batetik, finkatu ditugu lanpostu batzuk, beraz, kontratazioa egiteko prozesua lanpostu gure ustez giltzarri direnak, bestetik, zerbitzua emango badugu, baldi baterako programetan ibili behar dugu kontratazioan. Eta 2008ko lan eskaintza publikoa badugu tresna modura. 30 txosten daude zerbitzuen kontratazioari buruz. Eta hortik nik aipatuko ditut 3-4. Pixka bat, errealitate hori ere zein den hobeto ezagutzeko. Bata da jardueren azpiegituren kontratazioa. Eta hori, zenbait txostenetan, 2019ko zenbait txostenetan agertu da. Egia da, ez ditut kontatu, 7, 8 edo 9 aldiz agertu den. Burutzea asko kostatzaigun prozesua da. 2020 urtia, kontratazio mailak ja hartu du erabakia, adierazi dio kontratista berriari, eta prozesuan, uste dut, esan dezakegula, bideratuta dagoela. Ez dut esaten arrotzeko, esaten dut, zuzentzeko alegin horiek egiten ari garela. Beste adibide bat, etxez etxeko laguntza. Ezinbesteko zerbitzua. Zaurgarritasun egoeran dauden hainbat pertsonari arreta eskaintzen diona. Eta udalak nahita ez eman behar duena. Lizitaziorako plego tekniko eta administratiboak oso aurreratuta daudela esana didate. Ez ditut nik konprobatu minan. Horixe badakit.
Diru partidak udalbatzan onartuak ditugu. Ordenantza fiskaletan egin beharreko aldaketak proposatuak ditugu. Eta hortxe aritu gara, gaurko udalbatzarako sartuko genitun, ez genitun, eta aholku eman zaigu pleguak onartzen ditugun momentuan, orduan egiteko. Honek ez du izango bihar erantzuna, inon etzi bai. Eta iduritzen zait gainera batetik arreta hartzen duten pertsonengatik eta bestetik lanean ari diren pertsonengatik uste dut denon arteko adostasuna badugula esateko benetan lehentasuna eman beharreko gaia dugula. Lehentasun horietan beste batzuk ere sartu ditugu. Eta besteak beste, aipatu da prebentzio komunitarioaren zerbitzuaren prozesua. Eta beste bat, esate baterako, gure kultura eraikinetan jarduerak antolatzen ditugunean, eskaini beharreko zerbitzuak esleitzeko prozesua ere abian jarri behar dela adierazia dugu, behin, mino gehiagotan dagokion departamentuan. Koordinazio tekniko-politikoa egiten dugun arduradunen gunean, alaxe adierazi berria dugu. Eta departamentu guztietara bidali ditugu, dortzaileak bidali ditu, bere txostenak. Elkarrekin bideratu behar dugu. Eta lehentasun batzuk nik ja adierazi ditut. Zuzentzeko lan horreri bultzaldi eman behar digula ere zalantzarik ez. Inon beste zerbait ere badakigu. Naiz eta hainbat gai bideratu, badakigu lana eskerga dela, lana handila dela. Esan dut, ez da arrotzeko gaia, justu kontrakoa da, ez da gustoko egitekoa, inon, teorian gauzak nola diren esatia erresa da, inon, realitatea parez-pare izaten dugunean, batzutan, konponbideak ematea ez da horren erresa. Eta nire aldetik, uste dut, azalpen horiek beharrezkoak zirela, eta azkeneko bat ere bai. Normalean, udalak eman dituen zerbitzu guztietan, badago, udal teknikarien txostena, adierazten duena, egiaztatzen duena, zerbitzua bete egin dela, eta udalak zentzu honetan eskatu duen lana ordaindu behar duela. Eta nik horregatik sinatzen ditu dekretuak. Zerbitzuak ematen ari garelako eta teknikariek ere esaten digutelako hala egin direla. Eta zentzu horretan, pixka bat azalpen hori iruditzen zitzaidan komeni garezela. Esaten dut, ez dela inolaz ere arrotzeko moduko gaia. Hartuko dugu bigarren gaia, langileen finantza kontrolari buruzko 2019ko txostenaren berri ematea. Interbentziorik egin nahi den. Bai, beno, kasu honetan lehengo lepotik burua. Hemen ere aipatze zaigu, ez dakit 18 edo 19 espediente diren, aztertu direnak, zeren alde batean 19 espediente direla ikusi dugu, eta gero zenbaketa egiterakoan 18 espedienteri buruzko txostena dago. Azken finean esaten duena da, enplegu publikoa eskuratzeko publizitate, berdintasun, merezimendu eta gaitasun printzipioak bermatu egin behar direla, eta udalak burutzen dituen pertsonalaren kontratazioetan, printzipio horiek ez direla errespetatu. Alkate jaunak bai adierazi du, kasu batzuetan lanbideren bitartez egindako hautaketak izan direla, baina baina, txosten hau irakurritakoan, oraindik ere, ez direla errespetatu. Alkatea jaunak bai adierazi du, kasu batzuetan lanbideren bitartez egindako hautaketak izan direla, baina txosten hau irakurritakoan, oraindik ere, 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 orain
harridura handiagoa da, aipatzen delako, nolabait hautaketa prozesu horiek bete izanaren froga ez dagoela frogatuta. Iraungitako lanpoltsak aipatu dira baitare, iraungiak kasu batzuetan urte luzez, 10 urte, iraungitako lanpoltsa batzutaz ere ari gara hitz egiten, eta daukagun sentsazioa azken finean da udalak egiten dituen pertsonal kontratazio guztietan nolabait ikusten dugula eragozpen txosten edo badagoela irregulartasunerako zantzuren bat. Eta hori ikusten dugu eskerrak kontu hartzaile Andreak egiten dituen txostenak, zeren hemen planteatu izan dugunean gure taldetik, Ahotsan Udal taldeak, urteak daramatza aipatuz, oposaketa konkurtso publikoak egin beharrean aurkitzen garela, baditugula 11 lanpostu utxik daudenak gure lanpostuen zerrendan, aipatu izan dugu ere, azkeneko udalbatzan adibidez mozio baten bitartez dugun lanpostuen zerrenda bera eskasa dela, txikia dela. Idazkari Andreak behin baino gehiagotan esan du legedia bete beharra dagola, eta aldiz ikusten duguna da kontratazio espediente bakoitzean badagola nolabaiteko anomaliaren bat, eta ez idazkariak egiten duen txostenean. Izan ere, idazkariak kontzat ematen ditu, edo ez du inolako adierazpenik egiten, pertsonal kontratazio horiei dagokionean ikusten duguna da, ez dela betetzen kontratazio publiko, pertsonalen kontratazio publikoaren legea. Hori oso larria da, iruditzen zaigu Hondarribitar edo herritar guztiek hobesan da, badutela eskubidea udalaren lanpostuetarako sarbidea izateko, lana egiteko aukera izateko, eta aldiz urteak eta urteak iraungita dauden lanpoltseetako hautagaiak berdinak dira, beraz berdintasunaren eskubidea urratzen ari gara. Lanbideren bitartez ezohikotasuneko prozedura bat ere bada, beraz ez gara gauzak ongi egiten ari, publizitate printzipioa urratzen ari gara ere. Honek ezinbestean buelta bat merezi du goitik berakoan. Hau ere, lehen aipatu dugun bezala, urte luzetako arazo bat da mahai gainean daukaguna, eta tamalez, ez dugu ikusten epe laburrean edo epe ertainean, honi zuzenbidea jartzeko aukera izango dugunik. Ez bali badugu, barne iraultza antzeko bat egiten, gure zurtoinak astindu behar ditugu, eta hori ez bali badugu egiten, konponbidea luzatuko dugu beste 10 urterako edo gehiago. Eskerrik asko. Bueno, yo por mi parte, a ver, es un poco abundar en el mismo tema, ¿no? Yo creo que no podemos estar satisfechos, sobre todo el ciudadano que nos está escuchando, nos está viendo, ante un tema de esta envergadura, cuando decimos que en el primer expediente se ha procedido a la contratación del personal laboral temporal a través de selección de personal efectuados por Lanbide sin que quede acreditado en el expediente el cumplimiento de los principios de publicidad, igualdad, mérito y capacidad que rigen el concepto del empleo público. Si de alguna forma alguien escucha esto de un ayuntamiento y dice, bueno, ¿yo a quién estoy pagando los impuestos? ¿Yo qué derechos? Es decir, ¿yo tengo la igualdad de oportunidades o mis entornos ante esta situación? ¿Qué está pasando? Y de los 18 expedientes seleccionados también, se dice 11 expedientes
han incumplido los principios de publicidad, igualdad, mérito y capacidad que rigen el concepto de empleo público. A ver, esto ya son palabras mayores. Y yo no quiero darle demasiada grandilocuencia en la cuestión, pero tiene la importancia que tiene, sobre todo ante los ciudadanos. Y yo creo que ese tema es de la suficiente envergadura como para que desde el propio ayuntamiento, pues no sé, digamos, oye, mira, esto, en fin, no sé si hay que resolverlo de alguna sí o sí, porque al final, ante el ciudadano, el ejemplo que nosotros estamos exigiendo una serie de cuestiones, luego no estamos haciendo lo que tenemos que hacer y quedamos un poco en entredicho. Y yo creo que ya está todo dicho. Pongamos remedio. Uste dut esandako harreri lehenengo puntuari jarraituz alkatiak erantzun ildotikan erantzun berdina dela. Pertsonal aldetikan lege batzu daude noski baietz, estatutik ere badaude murrizketa batzuek horretaz etzaizuek komeni eserri hitz egitea normala da, bakoitza dagon lekuan dago, gure ardura tokatzen zaigu eta zueri hori ere exigitzea, eta bakoitzari dagon lekutikan argi dago zenbait departamentu, bai programak edo zenbait lanpoltzatik langileak kontratatzen direnean, argi dago txostenetan kontu hartzaileak bere lan egin behar du, hori argi dago, baina alde batetik handa edo udala izten da inorrez delako kontratatzen, eta kontu hartzailean txostenak esaten duen bezala zenbait lanbiden ez dagola zehaztuta zenbait baldintza betetzen diren, lanbiden bitartez betetzen direnak guretzat argi daude. Baina beste alde batetikan noski kontratatu behar dela eta denak ados gaude, azkenekoan batzordean hitz egin genuen bezala, ia langileguari buruz pakto edo hitzarmen bat lortzen dugun denen artean, gehiengo adostasun batekin gutxienez, ez dela erraxa izango, baina beste alde batetikan jakinda zenbait departamentotan jende gehiago behar dela, estatuak, Madrikok eta Europako legiak alde batetik ez dute usten eztare. Noski baditugula lanpostu batzuek atera beharrak, baina hain zuzen ere hori bultzatu behar duen teknikariak ez badago manera hori kontratatzeko, zeren lanpoltzatan dauden arazoak ez da alkatiak esan duen ere bai, ez da guri tokatzen zaigu Hondarribikoa, baina lanpoltza sarkitu batzu badaude noski baietz, berrituak ez daudelako ez hemen beste lekutan, eta momentu hontan nik ez dakit zenbait ordu eta zenbait saiakera egin diran hilabete, bai Ibapeko lanpoltzatan, bai Foru Aldundian azkenak ateratzen ez diren lanpoltzatan, goi mailako teknikaria deitzen dioguna, administrazioko goi mailako teknikariak pertsonalari buruzko bultzaldi hori emateko, eta hori da errealitatea. Baina lanpoltzak iraungite egotia, bere garaian iraungita daude, baina dagonatik hartzen dezu, eta bestea da, zerbitzua ez eskaintzea. Eta gu kudeatzera etorri gera, hobetu behar dugu noski baietz, denak hobetu behar dugu, baina argi dago aurrera jo behar dugula. Eta zenbait diskurso oso erresa dire, baina bakoitzari tokatzen zaio lekuan egotia. Eta guri tokatzen zaigu kudeatzea eta aurrera jotzea. Agian baten nahiago dula udala iztea gure ezinezkotasun hori politikoki aprobetxatzeko. Guk saiatuko gera aurrera egiten hobetzen eta bakoitza bere diskurso egitea. Ez, nik bakarrik horren aritik, nola errepikatzen diren gauzan, nik uste oposizioa ere errepikatzen ari gara, nik aldetuko nuke, baina hobetzeko ze jarduera hori, hobetzeko ideiaren bat badu udal gobernuak. Bai, argi dago
tapoia kontratazioan dagola, idazkaritzatik lotuta dagoen departamentu esate baterako, kontutan egon dugeren bezala, Ogasunian zenbait arazo zeuden bere garaian zenbait jende kontratatu da, zenbait oposizio indire, eta sumatzen da alde hortatikan, eta idazkaritzan ere bai, beharrezkoa da teknikari hori, goi-mailako teknikari hori bat, baino gehiago. Eta agindu emana dago ere bai, kasu honetan lanpoltza desberdinetik, zai gaudela Foru Aldundikoa, ekainean ustailean atera bihartzutena, atzeratu inda, irailean, azkenien gero urrian izango da, harremanetan gaude, baino gertatzen dena da, noizbait lortu dugunean, noizbait onar etortzia, azken momentuan, ez esko eman du, zeren onar etortzen bazen, Zagon udaletxean, egoera berdinen gelditzen ziren. Eta ez da, itzakia da, realitate bat. Eta pertsona horiek lortzen ez baditugu, ez zuzenian ezinezkoa da kontratatu, edo lanpoltza batetik, edo konkurtso batetik atera, eta legalki, naiz eta guk politikoki adostu, zenbait langile behar ditu udaletxe honez, goi mailako langileak ari gera momentu hontan, zu galdetutakoa Xabier Zuri erantzuteko, atasko hori bideratzeko, eta argi dagona da lanpoltzatan dauden bai Ibapen, bai Eusko Jaurlaritzatik, bai Foru Aldunditik, bai kasu hontan azkenekoak Bilbauko udaletxetikan ere bai azkeneak indirenak, eta ez da lortu momentuan inorretortzia. Noizbait etorri da baten bat, eta lana utzita jun eginda orduan. Lan bat aurrera ateratzeko, zenbait pertsona, administrazioa ez da enpresa pribatua bezala ezin dezu kanpora jun eskaintza bat egin eta hartu, kasu hontan, hori lortu arte, pentsatzen dut, hola egongo garela. Epe laburrean, Foru Aldundiak lanpoltzak ia bukatuta ditu, eta udaletxe asko gu lehenengoa gutxinez, zai gaude hortikan hartzeko. Idazkari handerak ere bai agindu digu, ja, oinarriak, goi mailako teknikaria lanpostutan dugun konkurtso ateratzeko, hori oinarria ia bukatuta daude, zirreborro dago, bukatuta dago, eta hori ja dagonean aurkeztuko dugu adosteko, azken finean dokumento teknikoa da, gahora bialtzeko eta oposaketa hori, lanpostu hori martxan jartzeko ere bai. Pentsatzen dut honekin erantzun dizutena galdetuko hori, Javier. Eskerrik asko, hirugarren txostenaren berri ematia da, 2019ko kontratazio txikiaren finantza kontrolaren txostenaren berri ematia. Interbentziorik. Bai, hemen berriz ere irregulartasunez jositako txosten bat eskuartean, urteen poderioz gainera, kasu honetan ere, kontratazio txikien inguruko gaiak urtetik urtera zuzentzeko gaitasunik ez dagoena. Aipatuko zaigu batzuk arazoak besterik ez ditugula ikusten ditugun arazoak dira mahai gainean jartzen zaizkigunak, izan ere, hau da daukagun errealitatea, eta ez da gaurko errealitatea. Irakurketa bat izan liteke, aurten lehenengo aldiz jaso ditugula irregulartasun batzuren txostenak. Baina ez, ni adibidez hemen nagoen eskerostik urtero jasotzen ditugu txosten berdinak. Eta badaude arazoak, ni hemen agona, baina lehenagotik datozkigunak. Orduan, esan daiteke egiten dugun irakurketa hau, irregulartasunen txostenen irakurketa kritikoa dela, noski kritikoa dela, baina hemen kezka adierazten ari garena da, urtetik urtera errepikatzen den historio beraren aurrean gaudela. Eta esango da, nahi den gai bat dela, baina errealitatea da zuzentzen ez den gai bat dela.
Kontratazio edo kontratu txikien prozeduraren bidez zerbitzuak kontratatzea salbuespen bat izan beharko luke. Zerbitzu prestazio kontratuen legeak esaten du prozedura hau salbuespen bat beharko lukela. Txosten honetan ez dakit aipatzen den 1800 bat prozedura egiten direla kontratazio txiki bitartez zerbitzua kontratatzeko, eta ikusten duguna da ez dela salbuespen bat, baizik orokortasun bat dela. Zergaitik legediak esaten du kontratu txikien prozedura salbuespen bat izan beharko lukela? Salbuespen bat izan beharko luke bereziki lege hori ustelkeria ekiditeko egina dagoelako, eta ematen dituen salbuespeneko neurriak kasu berezietarako usten du kontratu txikien prozedura hau egiten. Txosten honek tamalez ere esaten du kasu batzuetan kontratu txikien prozedura berezi hori edo arin hori, nolabait esateko, hori bera ere ez dugula betetzen. Hau da, salbuespen egiten diogula kasu askoetan. Aurten ere berriro gai berdina mahai gainean, niri gustatuko litzaidake, datorren urtean ez horrelako txosten bat mahai gainean izan beharra, bereziki gainera eskertu beharra daukat, kontu hartzaile Andreak ezarri duelako zein beharko lukeen prestazio zerbitzuen kontratazio legea betetzeko bidea. Eta hemen aipatzen du, lege horrek kontratazio prozedura arinak aurreikusten dituela, adibidez, prozedura ireki simplifikatua, iriki gain simplifikatua eta kontratazio sistema dinamikoak. Horretarako plangintza behar da, ez banago oker, eta irudipena da, azkeneko urte hauetan plangintzarik gabe beharrei erantzuteko egiten diren kontratazioak direla, eta bidea ezarri izana eskertu egiten da, eta datorren urtean ez dezagun hitz egin berriro ere horrelako gai batetaz. Respecto a este informe de control financiero y contratación menor, yo llevo en este ayuntamiento amairu urte zune daba, amairu urte, 2008 urtero, aspaldien ez du eskatu, baina beti eskatzen dut ni beti que a los concejales se nos informara, yo creo que además incluso hay una normativa en la cual aquellas facturaciones de más de 3.000 o más de 6.000 que había que informar al gobierno vasco en esta cuestión. Y yo hace tiempo que de alguna forma solicitábamos que se informara, sobre todo a los concejales, en la relación de todas aquellas facturas que de alguna forma se realizaran en este ayuntamiento. En cualquier caso, yo ya no voy a ser más repetitivo sobre el tema, sino simplemente, bueno, me quedo con las recomendaciones que hace la interventora en este caso. Yo creo que así de sencillo. Pongámoslo en marcha, pongamos el funcionamiento que aquí aparece, que cuál es un procedimiento normal, en el cual pues aparece pues lo que es la planificación y luego los diferentes procedimientos de contrataciones ágiles, tales como procedimiento abierto simplificado, procedimiento abierto súper simplificado y los sistemas dinámicos de contratación. Me quedo con esta sugerencia y no digo más. Nik azteko kontu hartzaileak egindako txostenaren bukaeratik hasi nahiko nuke, eta ja aipatu den gomendioari buruz da. Etengabean naizaldian aldi eta era errepikarian ase beharreko beharrak eta gastuak planifikatu ahal izateko, kontratazioaren urteko plan bat egin beharko litzateke. Era bat ados gaude gomendio honekin, badakigu tresna honek urteko kudeaketa eraginkorragoa egiten lagunduko digula.
Txostena egiteko, esan bezala, ia 1.800 espedientetik 317 kontratu txikia hautatu dira. Eta esan den bezala, kontratazio txikia publizitate eta lehia arauekiko salbuespena da, baina kontrataziorako legeak baimentzen duen prozedura ere. Gogoratu nahi dut ere udala, beste administrazio publiko guztiak bezala, herritarrei zerbitzuak eskaintzeko gertuen dagoen erakundea dela. Argi dago, kontratazio irekiak publizitate eta lehia bermatzen duela, baina batzuetan beharra sortzen denean, behar den arintasuna gauzatzea ezinezkoa da. Leporatu zaigu egoera ez dela zuzentzen, eta hori ez da horrela. Alde batetik, azkeneko hilabetetan zuzendu diren egoerak aurkitu ditzazkegu. Udaleko arreta telefonikoaren lehiaketa irekia eginda, baita ere Mintzalaguna programarena, eta jarduerak antolatzeko montatze eta desmontatze lanak ere. Beraz, datorren urtean, txosten horiek ez dira agertuko. Beste aldetik, herritarrentzat beharrezkoak diren zerbitzuak eta beste modu batean kontratatzeagatik gehiegi luzatu ditezkenak badaude ere txosten honetan. Komun publikoak mantentze eta garbiketa lanak, kalez kale programa, familia esku hartzeak egiteko kontratazioak. Ulertzen dugu ez direla modu egokienean kontratatu, baina egoerak horrela egitera behartzen gaitu. Badaude beste hainbat espediente zuzentzeko prozesuak martxan daudela, eta hurrengo hilabetetan aurrera ateratzeko lanean jarraituko dugula. Beraz, txostenaren bukaeran azaltzen den gomendiora bueltatuz, urteko kontratazio plana egitea beharrezkoa ikusten dugu. Horretarako udaleko teknikariekin batera lan egingo dugu, baina bitartean argi dugu ere udalak zerbitzuak eskaintzen jarraitu behar duela. Eta horretarako kontratazio txikiak egitea beharrezkoa bada, teknikariak ala eskatuta eta legeak aukera hori ematen duenez, horrela egiten jarraituko dugu. Eta zuzenean Josuri erantzuteko, hainbat alditan eskatu duen informazioa hori buruz, kontratazio perfilan behar den moduan agertzen dira udal honek egiten dituen kontratazio guztiak, eta hori kontsultatzeko ez dago inolako arazorik, publikoa da, eta horra aurkitu dezakezu informazio guztia. Laugarren txostena, urteko finantza kontroleko planaren aldaketaren berri ematia. Hau, berez kontu hartzaileak egin duen lehen egin zuen plantamenduaren aldaketa bat da, eta orduan horren berri eman behar zaio udalbatzari, ez dakit, oneri buruz guk berri jasotzeaz gain, ez dakit, besterik egin dezakegun. Gora, eta da, kontratazio txikiagoko finantza kontrolari buruzko txostenaren berri ematea, eta fakturen zerrenda 10-etik 21-era 2008ko martxotik ekainera. Hori, kasu honetan, aurrekoak izan ditugu 2019 urteari dagozkionak, eta kasu honetan, horiek ditugu, hain zuzen ere, pandemia edo izurritzea edo etorri zaigun garaiari dagokion lana. Ez dakit, interbentzio horik egin nahi den. Honek lotura zuzena dauka aurrez aritu garen 3. puntuarekin. Soilik aipatu, atentzioa deitu digula, ikusteak egoerak neurri batean irauten duela 2019an bezala 2020an, bigarren hiruhilekoan, orain desberdintasuna ikusi duguna da COVID-ak eragindako egoerarengatik nolabait justifikatzen direla horrelako kasu batzuk. Eta hori printzipioz erabil daiteke, baina justu 2 puntu lehenagotik hitz egin dugun gaia eta aipatuaz urtetik urtera gertatzen ari dela 2020an ere, orain aipatzea egoera hau ematen dela COVID-19ak eragindako osasun krisiarengatik, ez dakit oso sinisgarria egiten zaigun.
bai pixka bat nolabait uste dut gai honek badaukala ere nolabaiteko lotura, kontratu txikiak egitearena etengabe, hemen gobernu taldearen erantzunaren aldetik jaso dugun azalpenean esaten du egia da, legeak onartzen du, baina legeak onartzen du salbuespen bezala. Eta berriro ere aipatu beharra daukagu, udal honek erabiltzen duela ez salbuespen bezala, baizik ohikotasun bezala. Eta ohikotasun horri erantzuteko, kontu hartzaile Andreak egindako gomendioa berriro errepikatzen da txosten honetan. Soilik aipatu, hori ikusten dugula jarraikortasun bat dagoela eta aldaketarako tresna mahai gainean dagoela eta tresna horri heldu eta lehenbailen zuzenketarako bidea jartzea ezinbestekoa dela, izan ere bestela datorren hiruhilekoan egoera antzekoan aurkituko garelako beste txosten berri batekin, antzekoa izango den beste txosten berri batekin, eta badakigu gaurtik biharrera ezin dela, baina azkeneko ez dakit zenbat urteetan, nik 5, Josuk aipatu du 13, baina azkeneko urteetan dinamika honi nosbait behingoz ziaboga eman beharko digula eta norabide aldatu beharko digula. Beste interbentziorik? Bueno, nik honi buruz, a ver, en finean es un poco más de lo mismo, ¿no? Lo que plantea el carácter puntual no recurrente de los contratos menores, es verdad que aquí aparece una lista bastante importante, contratos menores de servicios y, de alguna forma, pues las diferentes, vamos a decir, no cumplimientos estrictos de la propia ley, ¿no? Yo creo que, cogiendo el 5º punto, y desde el principio, desde el 1 hasta el 5, es más de lo mismo. Yo creo que simplemente hacer una reflexión a fondo en el sentido de que si nosotros, instituciones, tenemos que exigir y exigimos impuestos, cumplimientos a los ciudadanos, nosotros, es que lo fundamental es que lo cumplamos. Es que si nosotros de alguna forma no utilizamos los planteamientos de transparencia, igualdad en lo que es la contratación a todos los niveles, luego difícilmente podemos, ¿con qué autoridad vamos a pedir a la gente que de alguna forma se sujetan a ciertas cuestiones? Lo cual, yo ya sé que muchas de las cosas que aquí aparecen pues son fruto de la situación del COVID, también es verdad, y de la situación propiamente en cuanto a la estructura, pero, a ver, no es justificado. Tenemos que, de alguna forma, establecer pues el compromiso, pero también siguiendo un poco las recomendaciones que también aparece por parte de la interventora. Yo creo que si lo tenemos muy fácil, es cumplir estas recomendaciones y ponernos en marcha. Pero ponernos en marcha desde el 1 hasta el final. Pero no luego venir que no busquemos elementos de complacencia, sino que seamos realistas. En la medida que nosotros cumplamos, podemos hacer cumplir a la gente, pero en la otra medida tenemos muy difícil. Yo creo que lo he comentado antes y lo voy a decir otra vez. Estos informes se han repartido en los diferentes departamentos y se ha dado un plazo para que se hagan propuestas de mejora. Propuestas de mejora. Me parece que la revolución, que a mí me gustaría, pues es difícil que suceda. Pero eso no quiere decir que tenemos que estar quietos. Como el listado es de todo tipo, solo quiero hacer una pequeña mención. Yo cuando estuve mirando los contratos y vi sobre los servicios de ferretería, pues porque era una factura de 170 euros, hombre, pues dije, aquí por supuesto que cada uno tiene que cumplir su función, se nos tiene que recordar que hay esos procedimientos, tenemos que llegar a hacerlo
pero ahí también veamos la proporcionalidad. Es evidente que hay una lectura demasiado fácil que yo creo que ningún ciudadano hará, pensando en que el alcalde le ha dicho o el responsable político le ha dicho al técnico que no haga la contratación de otra manera. Quiero pensar que la gente también es lo suficientemente madura para pensar que eso no se hace, pues porque hay esas posibilidades legales por un lado, porque hay mucho trabajo también por otro, y luego porque hay que hacer mejoras. Y en esas mejoras, pues ya lo hemos dicho, nos gustaría tener a 4 personas en el departamento de contratación full, a tope, y poner en marcha. Pero vosotros sabéis como yo que eso, a día de hoy, aparte de lo difícil que nos resulta, luego va a tener otras dificultades. A mí, comprenderéis que me interesaría un montón, sobre todo porque, como a todos nos toca dar la cara, a mí también me toca dar la cara ante los ciudadanos y ciudadanas, y entonces me parece bastante evidente. Pero tengamos también eso en cuenta. El compromiso, ya hemos dicho, hemos dado un plazo para que se hagan propuestas de los departamentos. Ahora, luego veremos si esas propuestas tienen un nivel de realismo que nos lleven a poder ejecutarlas. Por otro lado, es evidente que al cumplir cada persona, cada departamento su función, esto lo tenemos que mejorar. Antes lo he dicho, no nos vamos a enorgullecer de ello, solo faltaría. Ahora bien, creo que hay matices que es conveniente también que se expresen. Te agradezco, o sea, el afán colaborativo, porque además creo que tenemos la información de manera bastante directa, todos los aquí presentes, no es algo que esté no sé dónde debajo, en un cajón, no es eso. Yo creo que eso también conviene decirlo. Bai. Azken honi, aipatu duzun azken honi, egia da, publiko ditugula, ikusgai ditugula, eta aipatu dut ia 18.000 kontratu txiki, eta sakonki ez dut aztertu bakoitza, baina bai 18.000 biratu ditut gainetik. Eta egia da, aipatu da, badaudela faktura txikiak edo lan txikiak eragiten duten kontratazioak, baina bakizu zer den kezkatzen didan gauzetako bat? Ikustea adibidez hornitzaile berdina baditula 25 lan kontratatuak. Horrelako gauzak dira nolabait, aipatzen ari denak kezkatzen gaituena. Dakin neurri batean, xehetasunetan ez dut sartu nahi izan egindako irakurketan, ez xehetasunak behiratu ez izanagatik, baizik irutze zaizkigulako, baditugula beste foro batzuk hitz egiteko xehetasunetaz, batzordetan adibidez, askoz ere modu arinagoan hitz egiten dugulako eta xehetasunetan sartzeko. Baino, horrek ez du esan nahi, eta kezka adierazten dugunean, ez du esan nahi, ez ditugula gauzak aztertu bere xehetasunean eta baizik kezka adierazten dugunean da ikusi ditugulako gauza batzuk eta xehetasunera jotzen dugunean berez kezkagarriak direla iruditzen zaigulako. Ez bakarrik txostenak esaten dula, baizik 18.000 eta 18.000 begiratutakoan 18.000 begiratutakoan barkatu, esan dute 18.000, 1.800 18.000 dira 18.000 begiratutakoan 1.800 barkatu 1.800 begiratutakoan 1.800 horietan
zenbat errepikatzen diren hornitzaile berdinakin eta batzutan zeintzuk diren hornitzaile horiek, horrelako gauzak, xehetasunak direnak eta ez ditugunak aipatu hemen, horrelako gauzak dira kezkatzen gaituztenak. Eta hori da, beste foro batean aipatzerakoan aipatuko ditugunak, baina ez da xehetasunean sartu ez izanagatik, baizik hori, gaur kezka azaltzea dago, aurkeztu zaizkigun txosten hauetan oinarrituta eta kezka hori zen azaldu nahi genuena. Eskerrik asko. Orduan ondo iduritzen bali mazaizue, pasako gara, 6. gaira. Eta lehen aipatu den bezala, ogasun ondare eta kontuetarako batzorde berezitik 2 gai ditugu. 6. hain zuzen ere, 2019ko kontu orokorra onartzeko proposamena. Eta orduan, horren ardura duen zinegotziari emango diot hitza. Ogasun ondare eta kontuetarako batzorde berezia egin genuen ekainaren 2020ko ekainaren 11an eta diktamena hor dago, bilerare hor juntzen eta kasu honetan dokumentazio ere hor dago, dokumentazio guztia alde batetikan argi dago proposatzen zena 2019ko ekitaldiari dagokion Hondarribiko udalaren kontu orokorra, kontu hartzailetza orokorrak eta erantzitako dokumentuak osatuta eta era berean 2020ko ekainaren 4an kontu hartzaileak horri buruz emandako txostena, batzordere eman genuen ekainan 11an eta bozkatu genuen udalbatzara dagokiona, udalbatzara alde batetikan 2019ko ekitaldi dagokion kontu orokorrari buruzko aldeko txostena ematea udal kontu hartzaileak eratua alde batetikan, bigarrena Gipuzkoako aldizkari ofizialean gaon txostena jende aurrian iragartzea 15 egunez, horire indarrian dago, denbora horretan eta 8 egunen gehiagoren zehar interesdunak erreklamazioak egiteko, epe horire pasada, eta gero 3. Gaur hemen gaude, aurkezten diren alde batetikan, txosten berri ematen da, udalbatzan menpe jartzeko dokumento nahiko potola da, urteko kontu orokorra, txostenak memoriak 25 atal desberdin ditu. Barkatu. Alde batetika antolakuntza eta jarduera, hau da pertsonala, zenbait gai, udalak ditun udalaren mendeko organismoak alde batetikan Arma Plaza Fundazioa eta baita ere Hondarribia Lantzen sozietatea, udalarekin batera, eta bai esan deten bezala antolakuntza eta jarduerak, bai zerbitzu publikoakoen zeharkako kudeaketa, kontuak aurkezteko oinarriak, onarpen eta balorazio arauak, ibilgeltu materiala, lurzoraren ondare publikoa, igezinetako inbertsioak, eta horrela memorian zehar 25 aurrekontu informazioa eta bukatzeko itxilera ondoreko gertaerak. Dokumentua hor dakazote, dokumentu guzila aztergai egondu dena, 160 horri ditu eta argi dagona dokumentuak indarrian dakala, hor dakala, dagokion dokumentazioa osatuta dago egoeraren balantzea ekitaldia istean, galdu irabazien kontua ere, txostena finantzaketa taula aurrekontu likidazioaren datuan eta kontabilitate orokorrean adierazitakoen arteko erlazioaren informazio estadistika eta hori dena barruan dago, eta orduan proposatzen duguna da kontu orokorra onartzea. Berriro beti eztabaidan hor egoten da eta hasi aurretikan alkatiak hitza emango du talde guztiari, baina alde batetikan kontutan izan beti eztabaida berdina dugula, iaz ere udalbatza uztailako 23an egin zen, eta ogasun batzordean argitu zen ere iritziz alde batetik dela likidazio dekretua eta desberdina dela kontu orokorran onarpena. Eskerrik asko. Interbentziorik.
gure iritziz eta jaso dugun informazioaren arabera ulertzen dugu kontu orokorrak legedia betetzen duela. Legedia betetzen du bai, baina gure dinamikan gauza arraroak edo ikusten ditugu. Gauza arraroak ikusten ditugu 2019-rako egin genuen aurre ikuspena hasiera batean, bai gastuetan eta bai sarreretan 21.800.000 euro ingurukoak zelako, aldiz urtean zehar 38.700.000 eurora igo genuen gure aurrekontua, eta aldiz berez gastatutakoa ekitaldian 20.700.000 euroko datua daukagu. Zer esan nahi du honek? Aurre ikusten dugun lanketa aurrekontuetarako kriston lanketa hartzen dugun horretan ez dugula asmatzen, edo aurkezten zaiguna eta realitatea ez datozela bat. Hori izaten da gure argudioa aurrekontuen debatean azken urte hauetan, egiten diren aurreikuspenak eta realitatea ez datozela bat, eta hori errealitateera gerturatu behar dugula aurreikuspena. Ez dauka inolako logikarik, 38 milioitik 21 milioi euron gastatzea iristea. Eta aldiz, 24 milioi euroko diru jasotzea egitea. Aurreko 2019ko ekitaldean berriro ere 3.700.000 euro gehiago gutxi gora bera jaso dugu, gastatu duguna baino. Hau da, herritarrei eskatu dizkiegun zergak, eman diegun zerbitzuak, baina 3 milioi euro handiagoak izan dira 2019 ekitaldian. Eta hau dinamika bada, non gure altxortegiaren gerakin gordina 54 milioi eurotaraino iritsi den. Hau da, urtero gastatzen duguna, baina 2,5 aldiz gehiago daukagu altxortegi gerakin gordina bezala. Ez dago ongi. Ez gera lanak ongi egiten ari udal bezala. Urtetik urtera gainera errepikatzen ditugu proiektuak. Zer esanik ez, hemen aipatu dugu pertsonalean daukagula arazo handi bat. Azkeneko urteetan ere hala aipatu izan da. Eta 2019ko ekitaldian berriro ere 700.000 euro gutxiago gastatu ditugu aurreikusitakoak baino. 700.000 eurokin lanpostu deixente zor daitezke. Zer esanik ez, proiektuak utzi ditugu 11 proiektu bete gabe. Inbertsioetarako aurreikusitako 14 milioi euro terditatik 10 milioi euro pasata burutu gabe geratu dira. Aldiz hori bai, urtetik urtera diru-sarrerak beti izaten dire aurreikusitakoak baina handiagoak. Aurten, COVID-aren egoera honekin esan digute foru funtsa gutxituko dela 100 eta ez dakit neurri batean aurtengo ekitaldean parekatuko ditugun sarrerak eta gastuak. Baina badaramagu dinamika bat, herritarrei azkenean herritar bakoitzeko 3.000 eurotik gora zor dio udalak. Egindako ekarpenetatik 54 milioi euroko funtsa egitera iritsi bagara, 3.200 euro inguru herritar bakoitzari zorko genioke zerbitzuetan noski, eta baino diru piloa da, urtetik urtera errepikatzen ditugu proiektuak, lehen esan dudan bezala, adibidez, parkin publiko bat azterketarako diru kopurua hor geratu da, Amuteko desjabetze eraizketarako diru kopurua hor geratu zen, eta urten berriro aurrekontuan daukagu,
San Nikolas zubia berritu behartzen aurreko urtean eta aurten berriro hor daukagu diru partida. Zakit, gizarte zerbitzuetan 700.000 eurotik gora utzi genituen erabili gabe. Genero sustapenarentzako aurrikusitako kopurua ere apenas gastatu genuen, erabili genuen aurreko ekitaldian. Eta horrela, gazteetatik, zaindua gaztetxerako aurrikusita geneuzkan kopuru ia osoa erabili gabe geratu zen. Pertsona helduentzako kasino zarrerako aurrikusita geneukan kopuruaren zati handi bat erabili gabe geratu zen. Kultur ekipamenduak, harresiendako kopuru guztia geratu zen erabili gabe. 11 alde guztietatik geratzen dire kopuruak erabili gabe. Guk aurrekontuak sinesgarriak ez direla esaten dugunean, gero konparazio bat egiten dugulako likidazioarekin, eta hori da ikusten duguna likidazioarekin, ero kontu orokorrarekin. Ikusten duguna da, kontu orokorrak ez dutela zer ikusirik aurre ikuspenekin. Eta hor, gabezia handi bat daukagu, eta guk kontu orokor honi naiz legedia betetzen duela ziurtatu zaigun, teknikarien aldetik, ontzako bozka ezin diogu eman, eta aurreratuko dut bozka kontrakoa izango dela, baina neurri bat eskatuz. Egin dezagun lanketa bat behingoz, urte hasierako aurrikuspena, urte amaierako kontuekin antzekotasun bat izan dezakena. Ezin duna izan da, ia erdian geratzea gure aurrikuspenatik errealitateko kontuetara. Hori ezinezkoa da, ez dugu ulertzen, eta horregatik gure bozka kontrakoa izango da. Bai, beste interbentziorik. Bueno, egia da. Hau da, bigarrengo aldiz interbentzia izaten ditugula, lehenago endala azkenago plena ditzen ginduen honi buruz, gaur erabaki hartu behar da. Respecto al tema de los presupuestos del 2019, es verdad que, bueno, yo creo que año tras año venimos repitiendo, diciendo de que el ayuntamiento pues tenemos pues un superávit, bueno, un margen de alguna forma de 3 millones, en este caso, yo creo que eran 3,5 millones, creo que era, y luego el margen que en este momento había es más de 50 millones. En cualquier caso, quiero decir lo siguiente. Nosotros, cuando negociamos el tema de los presupuestos del 2019, había una serie de partidas que nos parecía que eran importantes, que de alguna forma llegar al presupuesto. Hoy he estado repasando un poco desde el punto de vista más práctico y, por ejemplo, había una partida de 10.000 euros para el tema de Cuatro Vientos que no se ha cumplido. El tema de la Costa Mute, que también de alguna forma había que hacer un plan de viabilidad porque hay una serie de edificios que están como están y sobre todo de gente muy humilde, no se ha hecho nada al respecto. El tema de la dotación de ayudas de alquiler, yo es que estoy insistiendo permanentemente de que de alguna forma el Ayuntamiento de Hondarribia, al margen de Alokabide, tiene que establecer unas ayudas, sobre todo para sectores que, pues dada la situación especial del Ayuntamiento de la ciudad, que ser los alquileres por encima de lo normal, pues de alguna forma estableciéramos una normativa que no se ha cumplido. Es verdad, y tengo que reconocer que el tema de las ayudas a gastos de energía sí se cumplió, que son 50.000 euros. El tema de ayudas a familias no contempladas por las AES también se metió la partida de 70.000 euros y se hizo un reglamento además, incluso en este tema. El estudio de diagnóstico sobre personas mayores, pues pusimos una cantidad, eran 20.000 y no se han cumplido. Y el diagnóstico nos hubiera venido muy bien, sobre todo para conocer a fondo
y sobre todo en el momento de pandemia, de cuál es la situación de la gente mayor en Hondarribia. No tanto en llamarles por teléfono a ver qué tal están, sino de alguna forma conocer su ascensor, su movilidad, y eso, pues de alguna forma ya lo veníamos repitiendo y ese estudio no está hecho. Podemos hablar de Ondo Visier, hay un programa por parte de la Diputación, pero que yo creo que tampoco está en funcionamiento. Es verdad que el tema del Puerto de Guadalupe sí se cumplió, que se hizo las prospecciones, y también el tema de la memoria histórica del libro. Bueno, hay cosas que se han cumplido y otras cosas que no se han cumplido. Pero en cualquier caso, hay un tema que a mí me chirría, y yo por eso voy a decir, no voy a entrar tanto en cuanto a hacer las valoraciones de los presupuestos, de lo que planteamos, los reglamentos de tesorería, lo que se ha cumplido y no se ha cumplido globalmente, sino en cosas concretas, en cosas concretas. Y todavía yo estoy convencido de que seguramente el tiempo, igual no sé si me da la razón, pero vamos a ver, un autobús acuático antes que el autobús terrestre. Es decir, digo acuático porque claro, hay muchas formas, es decir, un autobús acuático, pues tú te montas y de alguna forma puedes mirar los fondos de Jaizkibel. Pero no hay manera de sacar el tema del autobús en esta ciudad, cuando es un transporte público necesario, cuando con el tema del COVID nos hubiera venido bien en esta cuestión, cuando de alguna forma es un elemento energético de futuro, y no hay manera. Y en los presupuestos del 2019 había una partida de 200.000 y de 250.000 para el tema también para otro tema, ¿no? Entonces, sigo insistiendo en que no hay manera del tema, en lo cual no puedo votar a favor de este presupuesto, porque se metió, se sacó, luego fue a modificación de créditos. Este año también hubo intento de modificación de créditos, tampoco se metió porque se metieron otras partidas, en lo cual yo lo siento, pero tengo que decir desde el punto de vista práctico, si hay un tema que de alguna forma se comprometió este ayuntamiento, se plantearon diferentes formas y luego en los presupuestos no aparecen, pues yo tengo que decir, mira chicos, hasta aquí hemos llegado, O sea, es que no puedo votar a favor de un presupuesto en el cual no aparecen, o sea, nos comprometemos y no se hace, al margen de todas las cuestiones, pero un tema práctico, en el cual, lo siento, pero es así. Y bueno, ya no voy a decir los servicios públicos, pero bueno, sobre todo un tema que me parece fundamental. Nada. Eskerrik asko, zuen aldetik. Bueno, nik uste gauza beti bezala posiziotik errepikatzen ari gara, eta bakarrik gogoeta ejekuzio maila nola baloratzen du da gobernua, da izaten diren proiektuetatik zenbat geratzen diren bertan bera, aipatu izan dute horretik. Guri neurri batean kezkatu egiten gaituena honetatik guztietatik eta normaltasunez hartzen dugula, eta oraindik guk eskatu bagenuen ere, oraindik ez dugu ikusi legealdiko gobernu planik dagoenik. Orduan, neurri batean gertatzen diren gauza horiek nola egualatuko ditu. Neurri batean, iruditzen zaigu irizpide markatu beharko lidatekela. Aprobetxatu nahiko genuken berriro ere legealdiko gobernu plana argitaratzea jakin ahal izateko nola oposiziotik nola kontrolatu edo nola egualatu dezakegun udal gobernuaren jarduera. Estela bat egiten dugu hemen oposizioko beste taldek izan duten. Eta ze zailtasunak dauzkagun proiektuak egikaritzeko. Adibide asko jar daitezke, nik uste igorrek jarri dituela Vicente, baina batez ere hori. Ze iruditzen zaio udal gobernuari dagoen gestio maila, hobetu daiteke nola eta gobernu plana noizko. Bueno, nik interbentzioetan denetatik entzun dut, eta azkenian ematen du aurrekontuak bozkatzen ari garela, hori ere entzun dut, eta ez, kontu orokorra onartzea.
eta kontu orokorra onartzea prozesu baten buruan. Eta kontu orokorra gainera martxoan likidazioa onartuta gero. Beraz, jarditzagun eztabaidagaiak bere lekuan, bestela oso gustora gelditu daitezke, dena hitz egin dezakegu, zorionez horretarako ez dugu problemarik, eta hitz egiteko itxura badugu, eta hitz egiten segituko dugu. Azkenekotik hasita, genuen legaldiko plana, legaldi plana, martxo erdialderako guk finkatua genuna, ez genuen aurkeztu, eta ondo dakizuenez, begira ze lehentasunetan sartu behar izan dugun, eta horrek erakarri digu hori birformulatzea, eta horrekin batera plan orokorraren kontrako sententzia horrek ere eragin desentia du. Egia da ez dugula azalduko dugu, ez izan zalantzarek ginen bai, lehentasuna eman diogula horri. Ejekuzio mailari dagokionez, nik uste dut aurreko puntutan ikusi denarekin gauza desente azaltzen direla, ez? Hor badago gure aldetik halako zera bultzaldia egin nahia, eta hori ikusten da bereziki kreditu aldaketak egiten direnean, beste batzutan ikusten dugu horietara iritsi ezinik gelditzen garela, baina nagian urte batean egiten ez dena aurren urtean egiten dela ere ikusten dugu, eta hori jakin denok badakigu, bizitzan ere horrelako delako. Gehiago kezkatzen hau, datorren urterako nola geldituko garen, eta nola ez dakigun ze gaitasuna izango dugun, horrek kezka gehiago, eta ondilago sortatzen dit. Hortik aurrera, ez naiz esaten hasieran aipatu denean, herritarrei kentzen dizkiegun edo kobratzen dizkiegun zergak, zati bat dire gure aurrekontuarena, hori ere badakigu deno. Eta beste zati batzuk ere badaude, eta diru sarrera asko ditu udalak, asko ugariak, eta orain arte gehiago zituen dirudienez izango ditugunak inon. Ez dakit, hortan gainera uste dut eztabaida urterokoa dugula, aurrekontu hitzak esaten duenarekin, aurre ikuspen horiek realitatearekin badatu zen edo ez, uste dut eztabaidatu dugula askotan, eta segurazki eztabaidatzen segituko dugula. Eta horiek finago egiten, alegina egin behar dugula. Hortik aurrera, nik bozketa egitea proposatuko nizueke. Nahi zuzen ere, kontu orokorra onartzea delako gaia, eta ez beste guztia da, minon ez da guztia. Orduan, 2019ko kontu orokorra onartzearen alde, kontra, abstentzioa, gehiengoz onartua. Zazpigarren gaia, bigarren kreditu gehigarrien aldaketa onartzeko proposamena da. Batzordean landutakoa da, berriz ere eskatuko diotxizuneri azalpena egitea. Eskerrik asko txomen. Ekaina bukaieran berez apirilean iken dugun udal batza atzeratu zena ekainan 18an ingenun, tan bertan lehenengo kreditu aldaketa onartu zen, eta ez ginen iritsi partida bat gehitzera, eta kasu honetan horregatik proposatzen da ogasun batzordean egintzen ustailak 17ko ogasun batzordean, bigarren kreditu gehigarriaren aldaketa onartzeko proposamena, eta partida zehatza bada badugu guk kredito globala, de kredito orokorra deitzen diogun partida,
eta hori da partida beresi bat, beti nun eta deitzen zaion, alkatean partida esate baterako, edo zein ez behar gertatzen bada, jakiteko partida hortatikan, beste departamentuko beharrak sortzen diren zenbait behar momentu hontan ez dakizkigunak, eta ikusita urten ze urtea daramagun, zehaztu ezin direnak momentu hontan, eta partida hori urtea zileratik erabilile izan denez, eta ia gortuta proposatzen dena da 500.000 euroko gehikuntza hori egitea. Hori batzordean hola azaldu genuen, nahiago izan genuen aurreko udalbatzara ematea, ez genuen lortu, eta argi dago lege aldetikan behiratu bihartzela, eta argi dagona da estatu mailan ezin den egin, guk gure foru aldundian Gipuzkoan arauaren arabera bai posible dugula egin, eta orduan aukera hori aprobetxatu nahi dugu, zeren iruditzen zaigu urte hauaindikan luze jotzen ari bada, luzego joko dula urte bukaiera arte dugun egoera berezi honetan, eta hobe dugu gutxienez partida hori legeak usten diguna 500.000 euro bitarte, gehitzea, hor dakazute espedientian bai alde batetik alkatearen proposamena, eta bai barruko nahita esko finantzan kontrol iraunkorren txostena, kontu hartzailean txostena, eta orduan gure proposamena hori da. Partida hori, kredito gehigarri hau, 500.000 eurotan gehitzea partida hau. Interbentzio hori. Beno, egia da guk ere nahiagoko edo gustukoagoa izango genuela kreditu gehigarrien edo udalbatza horretan sartua izango balitz, hau da duela hilabete beteko udalbatzan ia 7 milioi euroko kreditu aldaketa bat planteatu zenean hau bertan sartu izango balitz. Egia da, nik ez diot alkatearen partida deituko txeidalako gustatzen horrela izendatzea, ez dakit alkatea berari ere eroso egingo zaion horrelako partida bat izendatzea, gastu orokorretarako edo salbuespenetako gastuetarako partida gisa izendatuko dut nik. Egia da, aurtengo urtea berezia dela eta salbuespen batzuk izan direla. Guri bai aldiz gustatuko litzaigukena izango zen kontzeptu konkretuetarako partidak ezartzea kreditu aldaketa bitartez. Hau, salbuespeneko partida hau ulertu izan dugu sute eta horrelako egoera batzuk gertatzen direnean edo lurrikara bat gertatuko balitz, sortutako gastuei aurre egiteko modu azkarrean, aldiz, aurten bizi dugun egoera eta erabili beharreko kopuruak erabili izan dira bai herritarrak eta bai enpresak laguntzeko, por cierto, horri buruz ere ez dakit oso ongi iristen ari den laguntza hori edo ez den iristen ari, dekretu batzuk ikusi ditut, baina 11 kexa ere helarazi dizkigute horren inguruan, baina gaia ez denez eta lehen eskatu zaigunez gai konkretura jotzeko, gu printzipioz abstentziora joko dugu, iruditzen zaigulako lehendik ere bazeudela 251.000 euro gastu aurrikusi ezin daitezken gastu horretarako partidan, kontutan eukita ere aurreko urteetan 500.000 euroko partida izan delarik eta erabili estelarik ia bere osotasunean, abstentziora joko dugu, iruditzen zaigulako nolabait aurrikusi barbarima dugu nolabaiteko gastu etorriko zaigula, gastu konkretu horri begirako kreditu aldaketa egin beharko genukela. Eta ez aurrikusi ezin diren gastuetarako partida horrelako 1,5 milioi euroko eta beste urtetan erabili ezten
ia bere osotasunean erabili ezten partida batean sartzeko. Beste interbentziorik? Bueno, yo ya sé que igual la intervención puede levantar cierta polémica, porque igual me dicen que bueno, que no voy al tema que afecta, ¿no? Pues seamos estrictos, Josu, Sí. con nosotros mismos. Sí, pero y hablemos, y hablemos de lo que hay que hablar. Sí, Si ya vas anunciando que no vas a hablar del tema que tienes que hablar, te recordaré que te toca hablar de lo que te toca hablar, Josu. Sí, Para hablaré. eso se hace un orden del día. Si no, Sí, pero deja que me explique. si estás anunciando que vas a hablar de otro tema, No, voy a hablar de este tema, una cosa relacionada con este tema. ¿relacionada o vas a hablar de este tema? Sí. Sí, A ver. vale. Se plantea por parte del equipo de gobierno la ampliación de una cantidad de 500.000 euros, sobre todo pues para de alguna forma, ver si, anticiparnos a las posibles situaciones que se nos puedan venir tanto en las próximas fechas, ¿no? Y dicho esto, está muy bien que de alguna forma el ayuntamiento, el equipo de gobierno plantee eso. Pero ya me hubiera gustado que antes de hacer ese planteamiento se hubiera explicado, sobre todo para ver si de alguna forma puede estar a favor o en contra de esta medida, porque claro, dices, vamos a hacer unas previsiones para, oye, hemos tomado una serie de previsiones y todavía el equipo de gobierno, que yo con fecha 24 hice una solicitud, no se me ha contestado. Y esa contestación iba dirigido fundamentalmente a todas las ayudas sociales que se han dado por parte del ayuntamiento, de la partida de 1.100.000, y también la relacionada con el tema de los comerciantes, de 1.115.000, y también la parte de los bonos, de cerca de 300.000 que no sabemos dónde van, si están en el limbo. Entonces, no es tanto como decir, no, tú me pides a mí la responsabilidad en el sentido de, Josu, vamos a hacer esa ampliación. Yo no voy a estar en contra de eso, no me voy a poner en contra. Pero, hombre, también me gustaría saber, hasta la fecha, todas las partidas que hemos puesto, sobre todo para ayudar al ciudadano respecto al tema de las ayudas sociales, pues todo lo que es su aplicación en los servicios sociales, las estadísticas que se nos daba hace aproximadamente pues un mes y medio, que de repente, pues no, yo con fecha 24 hice una solicitud y también en la ayuda comercial. Entonces, simplemente es constatar que me parece que muy bien, yo no voy a votar en contra de esta medida, pero sí me gustaría que en la medida de la brevedad posible, pues de alguna forma se nos informe a nosotros y a su vez a los ciudadanos de cómo va la cosa. De ese dinero que está presupuestado, qué es lo que se ha dispuesto, qué no se ha dispuesto, etcétera, y cómo se ha dispuesto. Hombre, yo creo que es lo lógico que había que hacerlo, ¿no? Entonces, en principio, simplemente eso. Yo, en todo caso, a esta partida, pues tampoco puedo votar a favor, me parece muy bien. Pero, hombre, también una pequeña explicación en su momento. Yo no digo ahora, porque ahora no sé si vais a dar, pero sí de alguna forma en breve se dé a nosotros y a los ciudadanos. Aldetik. Pixka bat, ulertzen dugu COVID-aren kontestuak jartzen gaituela, erabaki berezia hartzeko kinkan, eta ulertzen dugu hau ere horrelako erabaki dela. Horregatik ez du kontra bozkatuko, baino pixka Josuk aipatu duen ildotik ere, gardentasun ariketa horretan gustatuko litzaiguke, Igorrek ere aipatu du, aurrekontu hau edo plan hau bintzat askotan ejekutatu gabe edo gastatu gabe geratzen den zera badela, eta guk ere ez du honen inguruko informazio gehiegi eskuratzen, beraz guk ere abstentziora joko dugu. Nik uste dut pedagogia pixka bat egin beharra dagola, ez naiz egokiena horretarako, eta uste dut aurrekontuen lanketa egiten dugun momenturako ere
gogorarazi beharko dugula hori. Guk aurrekontuak aurkezten ditugunetan, eta, hemendik hilabete batzutara berriz hasiko gara, badago kreditu globala. Igor, ez zait niri gustatu edo ez gustatu edo partide ditzaile izena jartzen dagoen alkatearen izenari lotuta txikia eta alkate bat edo beste ezagutu dut eta ez dut uste inor pentsatu duenik bere dirua zenik. Ez da horrela, garbi dagoenez, ez. Kredito globalak du helburu nagusi bat, eta da urteko aurrekontua egiten dugunean, partida bat izatea, ustekabekoak edo ez ustekoak gertatzen direnetarako. Eta ez ustekoak edo ustekabekoak zer du? Horixe du. Hain zuzen ere, aldez aurretik prebiziorik ezin dela egin. Eta beraz, hor finkatu egiten da. Justu 2008-erako egin dugu, azkenek urtetan egin dugun, jarri dugun partida txikiena. Justu hauten. Gauza zer diren, bizitza horrelakoa da. Eta erabili behar izan dugu. Gardentasunez erabiltzen da. Hori bakarri behar dugu. Hau ez da fondo reservatua. Esan nahi dut. Erabiltzen den dirua, ditugun kontrol sistemekin, eta jarraipen sistemekin erabiltzeko dugu. Orduan, hain zuzen ere, Izurrite honen ondorioz, guri iruditu zaigu beharra sortuko balitz osoko bilkura bat egin, beste kreditu aldaketa bat egin, hilabeteko epean itxoin diru erabiltzeko, eta hori guztia egin beharrian, berez, aurrekontuen sistema sartuta dagoen partida batean jartzia dela helburua. Hori da. Eta hortik, nik zehazki, ez ditu dena goguan, nian oroitzen naiz, esate baterako, hemen hasi nintzen nian, edo handik urte pare bat erantzun nuela. Satarkan galdara ondatu inda, ez genuen aurrekontuetan sartua, eta nondik ordaindu zen? Kredito globaletik. 500.000 euro, ez. Nion, bazuen, bagenuen margen horretarako. Horrelako beste batzuk ere, gerta daitezke. Egia da, aurrekontuen ejekuzioaren irakurketa egiten denean, niretzat, helbururik onena dula partida honek ez erabiltzea. Eta beharrik ez sortzea erabiltzeko. Eta beraz, ejekuzioaren aldetik esatuzu, 500.000 gastatu gabe. Pues begira, etxean bizala. Ze ederki. Dugun egoera honetan, iruditzen zaigu tresna bat gehiago dela. Eta zalantzarik ez izan, horrelako erabilera bat, handi xamarra esan dezagun, eman beharko balitzaio, orain arte informatu dugun bezala jarraituko dugula informatzen. Josu, pandemia garaian, zenbat bilera ditugu, bozeramaleok. Pandemia garaian, zenbat zinegotzi arduradun pasa dire bilera horietatik. Pandemia garaian, zenbat aldiz esan zaigu pertsonak eta familiak zenbat diru gastatzen nahi ginen. Eginda, ez? Eginda. Ez ditugu orde. Egin dugu. Orain, formatu aldatu intzaigu. Bale? Martxan jarri dugu beste lantalde batzuek. Eta lantalde horiek atzo izan zuten. Lantalde horietako batek atzo izan zuen lehenengo bilera. Eta kasualidad, hilan 29an da pertsonak eta familiak izeneko lantaldearen bilera. Eta Josu, nahi balin baduk idatziz eskatu eta idatziz erantzun beharko diu. Azkeneko golan horlakoak ere egiten dituk. Igual, ez dakit, garrantzi gehiago emateko edo, bilera horretarako orain arte eman zaiken bizala eman gozaik, ez? Edo pentsatzen duk ez dukela jasoko informazio hori. Pixka bat, Josu, ik galdetu indu, nik erantzun egin diat. Eta guri duritu zitzaigun,
jarraipena egiteko, hain zuzen ere, berezi ditut pandemia garaia eta oraingoa, kontinun bada, hor bi aukera genitun. Bata zen, bozeramaleok, hastian bitan, elkartzen segitzia, eta arduradunak ekartzen jarraitzea, edo beste formato hau. Eta iduritu zaigu, jakinta hilabete batzutan horrela izan itekela, hombre, foro politikoa, zinegotziek elkartzekoa, zinegotziek proposamenak egitekoa, zinegotziek informazioak eskatzekoa, eta hori da planteatu duguna, eta ados, ekainean 23an, 24an, ez naukoroitzen, idatzi bat sartu dut, bai. Uztailaren 29an, badaukak bilera, eta pentsatzen diat, gizarte zerbitzutako arduradunak, teknikoak eta politikoak landutakoa eskainiko zaiala. Eta ez dagoela horretarako problemarik. Bueno, behintzat jakin baditugula horretarako bideak. A ver, nik usteak txomin, ez tekau gaia, gaurko gaia uste da, ezta? Baina, netzako, nik ustean den, maiatzen erdialdetikan, maiatzen erdialdetikan, oain arte, ez dira informazio bat eman gizarte zerbitzu horri buruz. Azkeneko txostena bialdu zigut, eta nik galdera dozen inguruan, txostenik ez dira, horregarien sartu nian, 24an, txostena jakin nahi nuako, porque jendeak egunero deitzen de telefonotikan eskaera eginaz erten inguruan dabar. Eta, claro, izan dut, ustailan daukagu bilera, bai, baina ustailan da nagilda. Ez que ustaila, a ver, ez que, bai, baina bitartean, petxa bitan, claro, bai, orduan, endio mondatu bilerak egiteko. Bueno, nik erantzun bat, hau da, nik idatzi bat sartu nian, eta gitxienez, idatzi horreri erantzun bat, eta jo, gitxienez, osein behar dugu. Egon gizarte zerbitzu bilera inarte, bueno, orduan idatzi zertako. Nik guztien diat, temporada tuzkatean, ez da informazioa egon. Ha habido información, o sea, lo que ha habido es un apagón informativo. Un apagón informativo, total. Bai. Apagón informativo sobre Txeki y sobre los servicios sociales. Bai, laguntzei buruz. Claro, eta oain jarri dugu talde batzu martxan hori hitz egiteko. A ver, vale, me parece muy bien. Pero mientras tanto, apagón informativo. Y eso no me parece bien. Porque la gente, pues desgraciadamente, día a día, vive día a día y llama por teléfono y pregunta. Y yo quiero saber los servicios sociales cómo funcionan y cómo están. Claro, pero no esperar a una fecha determinada porque a los servicios sociales lo montan, no. Y anteriormente, ¿qué? A ver, la gente vive al día. Mucha gente con los ERTE pues ha tenido problemas. Yo quería saber cómo estaba la situación. Pusimos 1.100.000 euros. ¿Cuánto se ha gastado? Los de Txeki, 1.115.000. Y algunos comerciantes han hecho cucañas para llegar a la bandera. Digo, cucañas no en el palo, sino en el ordenador. Cucañas para llegar a poder entrar. Eso es así. ¿Ve? Y eso es lo que los ciudadanos han estado viviendo y viven en este momento. Y nosotros somos, de alguna forma, responsables de eso. Porque a ellos, a esa gente más necesitada, la tenemos que responder. Porque, bueno, y a eso voy, y a esa sensibilidad de alguna forma es lo que me lleva a esta situación, de saber cómo estaba la situación. Porque hay gente que te dice, yo solo es que, joder, no me ha llegado, tal. Oye, falta no sé qué. A ver, ya está bien de que me pregunten lo que falta. Oye, quiero saber cómo está. Y por eso hice el escrito. No ha habido respuesta. Ya está, es que yo ya no. ¿Qué voy a hacer? O sea, bien, se monta una reunión, vale, pero una explicación antes también no hubiera estado mal, no hubiera estado. Sin ánimo de polemizar, apagón informativo, elecciones, pequeño detalle, dena den gaia beste bada orain. Eta mesedez, ja itzein dugu itzein beharrekoa, bozkatu dezagun egin den proposamena. Bestela igual hasteko zaigu. Ez barkatu, dena den herritarren kezkak ik dituk. Eta Xabierrek, eta Itzolek, eta Estitxu, eta Igorrek, eta Silvia, eta ik dituk. Bestiok ere bai.
Bazpadare esaten dira. Bazpadare, ematen du dena den. Gure gai orain beste bada. Gaia itzen dio. Orduan, bigarren kredito gehigarrien aldaketa onartzeko proposamenari. Bai? Ez? Abstentzioa? Bai? Gehiengoz onartua. Zortzigarren gaiari ekingo diogu. Mila esker, Laura. Zortzigarren gaia dugu, udalerri batzordetik etorria, Euskal Herriko Justizia Auzitegi Nagusiaren 174/2020 epaiaren kontrako kasazio errekurtsoa jartzeko proposamena. Eta horretarako udalerria batzordearen diktamena aurkezten da, eta batzorde horretan aurkeztu ziren hainbat dokumentu hortxe daude. Guk proposamena egiten dugunez, kasazio errekurtso hori jartzeko proposamena, saiatu behar dugu horren azalpena egiten. Azalpenak, guri daukigunez behintzat, 3 puntu nagusi ditu, ez? Eta nahiko genuke horien bidez, gure jarrera gaiarekiko agertu. Lehenengoa da, sententziak duen edukia. Eta 2017 urtean onartu genuen plan orokorraren aurkako sententzia ekainaren erdialdian ezagutu genuen. Ezkioztik, gaia zehatz aztertu dugu, bai legearen eta bai hirigintzaren ikuspegitik, izan ditzakeen ondorio nagusiak ere jorratu ditugu, eta hainbat iritzi kualifikatu ere jaso ditugu. Horren guztiaren ondorioz, bi erabaki nagusi hartu ditugu sortarazitako egoera konplexuari aurre egiteko. Bat, kasazio errekurtso aurkeztea plan orokorraren aurkako sententziari, eta bi, plan orokorraren tramitazio berriari lehenbailen ekitea. Lehenengo puntua denez, orain jorratzen ari gen gaia, horixe da galdera, ez? Zer dio sententzia? Labur esanta, ontzat ematen du pribatu batzuk aurkeztu zuten helegitea. Eta errekurtso egile horiek azaldutako eta aldeztutako 8 arrazoietatik 2 hartu ditu aintzat. Zehazki, telekomunikazioen arloan aplikatu beharreko sektore araudian aurre ikusitako txostenari ez egiteari eta balio agrologiko handiko lurzoroi buruzko txostena ez egiteari buruzkoak. 2 arrazoi formal. Beraz, espresuki errefusatzen ditu gainerako arrazoi guztia. Baita izaera materialekoak ere, hau da, berez, hirigintzazkoak izango liratekenak, eta hor, errekurtso gileek 3.6 puntu eremuan dituzten interes partikularrei dagozkienak. Hain zuzen ere, eskapatxulo esaten dugun eremua. Eta besteak beste, sententziak ere hau esaten du. Epaiaren aurka, kasazio errekurtsoa jar daitekela, Auzitegi Goreneko administrazioarekiko auzien salan eta Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiko administrazioarekiko auzien salan bertan. Administrazioarekiko auzien jurisdikzioa arautzen duen legearen 86. artikuluan eta hurrengoetan xedatutakoen arabera. Labur esan da, izango litzateke sententziak diona, eta guk, orain, aipatuko ditugu, gure ustez, errekurtso hori jartzeko
ditugun argudio nagusi batzuk. Lehenik eta behin, horietan bi txosten falta direla aipatzen da. Eta txosten horien derrigortasuna auzitegiak zentzu hertsian interpretatzen duelako eta legeak eskatzen duenetik harago, adibidez telekomunikazioen arloan, txosten hori ez bailitzateke beharrezko izango planaren agiriak ez baitio eragiten komunikazio elektronikoen sare publikoen edapenari. Lege sektorialak. Nahita ezko txostenaren funtsesko elementu gisa aipatzen du eta gauza bera esan daiteke beste txostenari buruz. Orduan, iruditzen zaigu, argudio gisa, behintzat, erabili daitekela bi txosten horien derrigortasun ezaren argudioa. Bigarren, neurriz kanpokotzat jotzen dugu arrazoi horien ondorio eta eragina plan orokorraren behin betiko onespenaren erabakia erabat baliogabetzat jotzea izatea. Kontuan izanik, horrek plan orokorren eremu guztietako determinazio guztiei eta bakoitzari eragiten diela. Naiz eta emandako arrazoiak, aipatu berri dudan bezala, sektorialak izan. Eta beraz, planean dauden zehaztapen eta eremu asko ez duten zerikusirik gai horrekin. Iritzi hau, une honetan lege artikulu eta azterlan juridikoen egile garrantzitsu eta ezagun gehienek doktrinalki aldezten duten jarrera da, eta gainera, esparru judizialera jauzi egin du. Udalaren lege aholkulariak bere txostenean jasoa duen bezala. Eta adibide nabarmen bat aipatzeko, eta nahiko berria, Bakanarietako Justizia Auzitegi Nagusiaren epaia, Auzitegi Gorenaren 2020 maiatzaren 27ko epaiak, berretsi berri duela. Epaiak honela dio artikuluetako batean, eta literalki irakurriko dut argigarria iruditzen zaidalako. Ahora bien, si ha de considerarse que la regla general es la declaración de nulidad del plan, en la medida en que esa declaración de nulidad no puede hacerse por áreas o sectores, sin que se vean afectados los restantes en las determinaciones generales que componen la potestad de planeamiento, es indudable que cuando pueda individualizarse una zona concreta o sector, o unas concretas determinaciones de igual naturaleza que tengan un grado de individualización tal que sus determinaciones no afecten al resto del territorio planificado, nada impide que pueda limitarse la declaración de nulidad a esa zona o zonas concretas. Es más, ese debe ser el criterio que impone la propia jurisprudencia, que cuando examina la legalidad de las disposiciones reglamentarias que no tienen las peculiaridades del planeamiento, la nulidad se predica de preceptos concretos, sin que ello comporte la nulidad de todo el reglamento impugnado, a salvo de aquellos que pudieran traer causa de los preceptos declarados nulos de pleno derecho. Berriz esango dut, 2020ko maiatzaren 27ko Auzitegi Gorenaren epaia. Bigarren arrazoi modura. Hirugarren arrazoi bat. Nolabait, erakundearen koherentziarekin zerikusia duena. Hondarribiko Udalak 2017 urtean onartu zuen plan orokorra beste administrazio guztien aldeko iritzia jaso duena urtetan zehar, eta udalaren hirigintza planeamendu tresna nagusiaren alde egitera behartuta dago Hondarribiko Udala. Laugarren, segurtasun juridikoa. 2017 urteaz geroztik, abian jarri diren proiektuei, sustatzaileei eta herritarrei, ahalik eta segurtasun juridiko handiena eman behar diegu. Plan orokorrak eskaintzen duen segurtasun juridikoa.
Eta ez, adibidez, 1996ko arau subsidiarioek emango luketena plan orokorra erabat baliogabetuko balitz. Eta hemen ez da txikiena udal ekimenez bultzatutako proiektua. Presa eta Damarriko etxebizitza sustapena, Mendelu Eskapatxuloko plan berezia, mugikortasun proiektuak. Bosgarren arrazoi bat, agian norbaitek pentsa dezake koiunturala dela, martxo azkioztik bizi dugun egoera da. Eta bizi dugun krisi nagusi honen aurrean, sendotasunak behar ditugu denok. Eta hiriaren garapen ekonomikorako ere egokiagoa da, pizgarri gertatu da, eta azken urtetan eta alaxe izaten segitza espero dugu datozen urtetan. Azken arrazoi modura, ondoko puntuan jorratuko dugun gaiarekin du zer ikusia. Guk bateragarritzat ikusten dugu kasazio errekurtso jartzia eta plan orokorraren tramitazio berriari ekitea. Biak aldi berean batera abiatu daitezke. Eta hori egitea da guk egiten dugun proposamena. Beraz, aipatzen nuen bezala, alde batetik, badaude argudio juridikoak. Beste alde batetik, badire bestelakoak ere. Gure ustez, egin beharko genuke errekurtso horren alde. Beti ere jakinta, errekurtso aurkezteak ez duela esan nahi, arrazoia emango zaigunik. Ez da ere, ez zaigunik emango. Ordan, gure aldetik, aurreko horiek guztia kontuan hartuta, dei egiten dizuegu beste taldei, helegite jartzeari baiezko emateko. Badakigu, zuen lehenbiziko erabaki azkarra, honen aurka jartzea izan zela. Azkeneko udal batzan ikusi genuen. Iduritzen zaigu, azterketa sendoago batetik, eta izan ditzaken ondoriongatik, agian, pentsa daitekela, egoki esan ditekela, hau aurkeztea. Egia esan, agotsan hitzek, sententziari buruz egin zuen balorazio publikoan esandako izugarrikeriak esan eta gero, uste du zaila izango litzatekela bestelakorik adieraztea. Eta ahi eutsi ezkero behintzat, zaila ikusten dut lankidetza emankor baterako pausoak ematia. Inon, denak dugu, gure azterketak, gure ikuspegiak lantzeko aukera eta zentzu horretan horrela ikusten dugu. Zuen aldetik. Beno, ez da lehenengo aldia aipatzen zaiguna saia ikusten dela Agotxanitzekin gobernu taldearen aldetik lankidetza bat egitea. Guk behin eta berriro eskaini izan dugunean eskua eta iruditzen zaigunean beharrezkoa dela eta laguntzeko prestutasuna edo gure ekarpena egiteko aukera badagola jarraituko dugularik gure prestutasuna eskaintzen udal gobernuari herriaren mesedetan. Arrazoi du alkateak aipatzen duenean Euskal Herriko auzitegi nagusiak Hondarribiko hirigintza antolamendurako plana baliogabetu egin duela ekainaren 25ean. Eta forma akatsak izan direla baliogabetze horren arrazoi nagusiak. Forma akatsak esaten dugunean, ordenamendu juridikoa urratu duela Hondarribiko antolamendurako hirigintza planak esaten ari gara. Esaten ari gara gu ez, esaten ari da epailea. Ez behin, birritan. Hori da, epaileak esan duena
2020ko maiatzaren 25ko epai horretan. Agotxanitzek 2017an izandako debatean aurreratu zuen. Hirigintza plan horrek legedia urratzen zuela. Eta hori esanagatik, lankidetzarako ateak itxi zitzaizkigun. Lankidetzarako ateak itxi zitzaizkigun. Gu jarraitu genuen lanean eta jarraituko dugu lanean, eta ekarpenak egiten jarraituko dugu, eta eskua luzatuz jarraituko dugu. Epaiak argi eta garbi uzten du, epaia irakurrita argi eta garbi uzten du, txosten horiek ez aurkezteak, apoaren baliogabetzea eragiten duela. Eta hori oinarritzeko, bere iritzia oinarritzeko, ez du bere iritzia soilik ezartzen, baizik aipatzen ditu beste epaile batzuen iritziak ere. Hau da, konparazioa egiten du adibidez Laredoko hirigintza plana bertan bera ustearekin, arrazoi berengatik usten dela bertan bera eta konparazioa egiten du, eta esaten du oso garbi, txosten horiek kasuren batean eskatu ere ez izanak, ordenamentu juridikoa urratzen duela eta beraz hirigintza plan osoa dela bertan bera geratu behar duena. Neurriz kanpokoa dela aipatzen da alkateak gobernu taldearen izenean esan duena. Hori ikusten dugu baita ere udalaren abokatuak eginiko txostenean egiten duen argumentarioan. Uste dugu argumentario hori bera egingo zuela epaitegian. Eta ebazpena jaso dugu maiatzaren 25ean oso garbi aipatuz txosten horien gabeziak ez duela ontzat ematen hirigintza plan baten onarpena. Errekurtsoa jartzeko proposamena egiten du udal gobernuak. Oinarri hartuta udala abokatuak aipatzen dituen arrazoi horietan. Eta nik esango nukena neurriz kanpokoa dela esatea bi txosten horiek falta direlako hainbat epaiek 2011 urteaz geroztik behin eta berriz egin duten ebazpen bera. Neurriz kanpokoa dela esatea. Hau da, udal honek ez du errespetatzen epaiek egiten ari diren irizpideak gai konkretu berdinarekiko ematen duten ebazpenetan. Are gehiago esangoet, eta epaiara joko dut, epaia irakurriaz, ikusi dezakegu beste udalen batek ere gai berdinagatik baliogabetu zaionean hirigintza plana errekurtsoa aurkeztu du Auzitegi Gorenean. 2019 urtean, hain zuzen, Lezamako udalak aurkeztutako helegitea. Tramitera ere onartua izan etzena. Segurtasun juridikoa aipatzen da oinarri errekurtso hau edo helegitea hau aurkezteko. Eta guk uste dugu hain justu kontrakoa dela. Ez jakitasun juridikoa eragiten du errekurtsoa aurkezteak. Izan ere, garbia bai da epaitegiek adierazi dituzten bideak. Guk bai ikusten duguna da neurri honetan udal gobernuaren aldetik autokritika falta izugarria. Ez dugu entzun inolako momentuan
onarpen bat, 2017an egin zen prozedura horretan, txosten horiek falta zirela eta landu behar ziren txosten batzuk zirela. Ez dugu entzun. Ulertuko nuke esatea, gaur aipatu den bezala, ez zuela eraginik plan orokor osoan, edo nik egia esan, eragina duen edo ez duen, ezin esan dezaket, izan ere, ezinbesteko dokumentu bat bada, iruditzen zait, eragina izango duelako izango dela. Baina, ezinbesteko dokumentu bat dela, jakina da, eta ez ziren eskatu ere egin, adibidez, telekomunikazioetako txosten hori. Autokritikarik ez dut entzun. Ondorioak oso larriak dira, eta partekatzen dugu, lehenengo egunetik, aipatu izan zaigunean gaurko egunez, lehenengo momentutik atera ginela erantzun bat emanez, egia da, ondorioak oso larriak direlako. Horrek ez du esan nahi ez ditugunik aztertu. Aztertu ditugu beste sententzia batzuk ere. Eta egia esan, lasaitzerako biderik ez digute ireki. Baina sententziak aipatzen duna hain da garbia, bide eskasa ikusten zaiola helegite bat jartzeari. Eta bide helegitea jartzeak eragiten ditu ondorio batzuk. Kostu bat, udalarentzat, herritarrek ordaindu beharko duten kostu bat, lehen aipatu dudan ezjakintasun juridikoa, eragin ditzake hemendik aurrerakoan ematen diren urratsek eragindako ardura patrimonialak udalarentzat, badauka eragina. Aipatu genuen azkeneko udal batzan, jar dezagun elkarrekin guztiok batera hirigintza plan berri bat martxan jartzeko aukera. Hemen esan digutenak, sententzia honetan esan digutenak, ateak itxi dizkiguna armen. Egin dezagun esfortzua, zuzenketa baterako, eta lehenbailen alba da, prozedura guztia ongi betez, hirigintza plan berri bat izateko. Aldiz, ikusten duguna da, udal gobernuaren aldetik, erabili nahi direla, uste dugu, edo horrela itxura hori hartzen diogu, erabili nahi direla trikimailuak. Eta sententzia honi helegitea jartzea, trikimailu bat da. Eta trikimailua esaten dut, badaudelako baita ere doktrinak, aipatzen dutenak, herrialdeko instantziek ematen dituzten epaiak ez nolabait baliogabetuak izateko, hau da, gu dugun epai bat bezalakoa, ez baliogabetua izateko, errekursoetan eta sartzeak ez duela eragiten anulazio edo baliogabetze horren indarra. Hori ere badago doktrina bezala. Eta hori dago doktrina bezala gertatu direlako kasuak. Eta gure irudi, edo hartzen diogun irudia da, eta gaurko udalbatza honen aztergaien puntuetan ikusten dugu oraindik hirigintza antolamendurako planean sakontzen jarraitzen dugula, eduki gabe garbi dugun hirigintza plana edo baliogabetu diguten hirigintza plan honek indargabe, guztiz indargabea izango dela hemendik epe laburrera. Eta horrek hori garatzen jarraitzeak ez daukat zalantzarik ondorioak izango ditula herriarentzat. Helegite bat jartzeak ezinbestean ekarriko digu, zuek uste badezute aurrera aterako dela, uste osoa bali badezute aurrera aterako dela, jarri. Zalantzak bali badituzute,
edo nik pentsatzen dudan bezala, edo gure taldea pentsatzen duen bezala, ez daukala inolako biderik, ezin dugu jartzera animatu, ezin dugu jartzea bultzatu. Guk uste dugu, bertan berda geratuko dela, tribunalera iristen den bezain pronto. Hau da, ez dela, aztergai bezala ere tratatuko auzitegi gorenean. Lezamako herriari gertatu zitzaion bezala. Beraz, udal gobernuak ikusten baldin badu helegite hau aurkezteari kontra bozkatzea dela nolabait lankidetzarako ateak ixteko arrazoi, guk sinistuta gaudelako egiten dugu eta hala egingo du, kontra bozkatuko dugu. Hori bai, aurrera jotzen duenak, ardura guztiz, ere jotzen du aurrera, eta ondorioak daudenean, ondorio horren ardurak ezinbestean eskatuko dizkiogu. Ikuspegi ezberdina dugulako, eta nire iritziz behintzat, eta nik argi daukat, guk herriaren hobe beharrez egiten dugula, egiten dugun urratxau kontra bozkatzekoa. Ez dut zalantza jartzen gobernu taldeak herriaren hobe beharrez egingo duenik, baina badaude kasuak nun trikimailu gisa erabili den errekurtsoa jartzea. Eta trikimailu gisa erabiltzeak ondorioak ditu. Orduan, guk sinistuta gaudelako, ez duela biderik izango, kontra bozkatuko dugu auzitegi gorenean edo Euskal Herriko Justizi Auzitegi Nagusiaren 164/2020 epaiaren kontrako kasazio errekurtsoa jartzeari. Bai, interbentzio gehiago. ¿Sí? ¿Se oye bien? Sí. Menos mal. A ver, guk, nik bizi zanun prozeso guztia. Azkenengo plan generalen prozesoa, izartu nintzen 2007, eta nik uste dut orduan azter bazala, edo orduan hasitakoa, edo fetxo egiten. Si hago un resumen de todo el plan general, nosotros en principio al final nos abstuvimos en el plan general, porque el plan general del 2017 nos pareció un plan pues que podría contemplar aspectos importantes. Nosotros conseguimos que en ese plan general se introdujeran cuestiones muy importantes, sobre todo dedicados al tema de la vivienda del alquiler. Yo creo que el plan general empieza con unos argumentos en el cual no aparecía la vivienda alquiler como elemento fundamental, y conseguimos que, pues a través de Tudela se garantizara 125 viviendas de alquiler y unas ayudas importantes. Sobre el tema para la renovación de Mendelu, que había una partida fundamental, incluso para la parte vieja. En total, yo creo que eran cerca de 35 millones de euros, lo que de alguna forma se movía sobre esta cuestión. A mí, en el fondo, me parecía interesante, pero había cuestiones que nosotros en última hora no nos parecieron muy correctas. Y digo última hora porque yo creo que el movimiento que hubo, el último de la provisional a la definitiva, respecto al tema de Zaldun, lo que es la zona industrial de los Ceberios, la modificación del tema de Zaldunborda, ahí ya empezó un poco por nuestra parte a chirriar ciertos movimientos que nos parecieron no del momento. También es verdad que hubo movimientos un poco raros, por ejemplo el tema de hacer un tanatorio en Zubieta, que luego al final vino Ura y lo desechó. El tema de las viviendas de la Ribera también lo desechó. Y luego, pues también, nos aparece el famoso tema del tanatorio, que nos aparece por ahí a través de una lectura muy sugerente del plan general. Digo, una lectura sugerente del plan general, y esta es la situación. Nosotros en aquel momento veíamos que había cuestiones mejorables y no nos gustaba
es verdad que para la zona de Zaldunbordas en aquel momento se definía como zona, bueno, pues no tanto de servicios, sino de actividad económica. Era lo que se hablaba de actividad económica. Luego de ahí a lo que ha pasado, pues bueno, ya es diferente. En cualquier caso, yo creo que, ¿qué quieres que os diga? Yo creo que he leído, por ejemplo, las intervenciones que en su día hizo María sobre el tema del plan general, diciendo de que era un tema desproporcionado, y por parte del equipo de gobierno hay la sensación de que, oye, nos han atracado. Esto ha sido un atraco del Tribunal Superior de Justicia, en el sentido de que, oye, creemos que lo hemos hecho bien, y nos han dicho que no es completo, y que de alguna forma nos han dicho que no está bien. Yo entiendo que para un equipo de gobierno tumbarle un plan general es importante, pero no solamente del equipo de gobierno desde el punto de vista político, sino también para la ciudadanía y para nosotros, me refiero para los concejales, para la oposición, para todo el mundo. Es una situación, primero, de una inseguridad jurídica fundamental y trascendental. Y en ese tema yo lo que observo es que no hay una mínima autocrítica, o decir, oye, mira, algo hemos hecho mal, algo hemos hecho mal, algo al final de la legislatura de los últimos 5 o 6 meses hay algo que no sé por qué, si obedeciendo a ciertas cuestiones se fue a golpe de mata que había que aprobar en aquel momento, y yo creo que no se tomó en cuenta, o quizás equivocadamente se mandaron los informes, en este caso, por ejemplo, el de Lagaro, al gobierno vasco en lugar de la Diputación. Yo creo que anda por ahí el asunto. Y sobre el tema de telecomunicaciones, pues las cosas no. En definitiva, hay el Superior de Justicia, que yo creo que no es una cuadrilla de amigos, ha dicho que este plan es nulo. Y yo creo que, en fin, son gente con una seriedad y una entidad lo suficiente como para entender de que estos señores no lo han tomado de forma arbitraria, sino que desde su punto, desde su seguridad jurídica y con la jurisprudencia en la mano, han dicho que este plan no está completo. Y el plan de general, pues no lo aceptan, porque luego puede venir gente a recurrir, o personas que de alguna forma por cuestiones procedimentales. Y luego también tengo que recordar que no solamente es este recurso, yo sé que hay otros 2 recursos más, uno de ellos en octubre, que se verá en octubre, la vista en octubre, por parte de los ceberios, no de los ceberios, sino de alguna forma de los inversores de los pabellones, que en un momento determinado de la noche a la mañana dijeron, señores, de 10 hectáreas, 6 para nosotros, 6 para Zaldunborda y 4 ya se verá, no sé dónde se van a hacer. Y entonces, en esa discusión, hubo pues una persona que me dijo, yo soy joder, pero es que, en fin, vamos a defender que 6 hectáreas vayan para lo público, que el ayuntamiento se va a hacer cargo de lo público, como si Zaldunborda fuera público y los ceberios fueran pues una gente privada que de alguna forma se le dice que no, y en último momento los pabellones que estarían prefijados se les elimina. Y, en fin, a mí como se me ponía como una especie de anatema, hombre, tú serás defensor de lo público. Hombre, claro, soy defensor de lo público. Pero ahí la cuestión, que luego resulta que este ayuntamiento hace un concurso y no desde lo público gestiona Zaldunborda, sino se lo da a una entidad privada que es, pues no lo sé, no sé cuál es. Sí, se lo da a una entidad privada a través de un concurso público. A ver, sí, aquella especie de anatema que a mí se me dice, luego resulta que el ayuntamiento pues hace, pues eso, un concurso público con la parafernalia y con toda su legalidad, por supuesto, que no voy a poner en duda, automáticamente se lo da a Ibertoki, en este caso, Ibertoki. Bueno, a Ibertoki gana el concurso en este caso, claro, para servicios. Cuando una actividad económica, para servicios, bueno, ya está, vale. Entonces, pero por parte del ayuntamiento, en toda esta cuestión no he oído una mínima, oye, en fin, algo hemos hecho mal, porque a veces, bueno, algo hemos hecho mal para que de alguna forma podamos hacerlo bien en la siguiente. Yo creo que esta es un poco de esto. A ver, cuando el plan general queda nulo, ¿qué es lo que queda vigente? Las normas subsidiarias. Las normas subsidiarias automáticamente son las que están en vigor hasta que, bueno, si hubiera sido nulo, si no hacéis el recurso, la nulidad da que las normas subsidiarias son las que imperan. Las normas subsidiarias, pues bueno, son más complicadas. Evidentemente,
hay que hacerlo por zonas, es determinante. Bueno, por las normas subsidiarias, pues se ha hecho en Muliate, las viviendas públicas se hicieron dentro de las normas subsidiarias. Pero claro, lo que no se podía hacer por las normas subsidiarias es el tanatorio. El tanatorio no se puede hacer por las normas subsidiarias, sino tiene que ser por el plan general. O, por ejemplo, tampoco se puede hacer por las normas subsidiarias, por ejemplo, Montañanea, ni tampoco Basaco. ¿Por qué? Pues porque de alguna forma elementos de compensación de vivienda pública, pero claro, en Montañanea el 75% de la vivienda tiene que ser pública y, sin embargo, ¿qué es lo que hace? Se traspasa a la Marri como vivienda pública. Ese es un poco el esquema del plan general. Y en esas estamos. Yo creo que ahí es un poco entonces el ayuntamiento, yo creo que el equipo de gobierno ante esta situación, bueno, le encarga a Gonzalo pues el informe, y bueno, es verdad que el informe jurídico, analizando el informe, es verdad que hay dos, no, yo digo que luego hay una tercera parte de la sentencia, cuando habla de las cuestiones económicas o de viabilidad, dice que en parte se acepta lo que los demandantes plantean, y al final, el resumen es que plantean nula la esto. Pero vosotros decís, Josu, o dices, a ver, si de alguna forma no estáis con nosotros, en el sentido de que de alguna forma podamos presentar el recurso, pues hombre, de forma mal podemos entendernos para llevar las cosas en el futuro. Bueno, eso es una interpretación que yo no la entiendo. Yo soy una persona que creo que cuando tuvimos el plan general colaboramos, y cuando de alguna forma tratamos de ciudadanos y de alguna forma los ciudadanos nos vienen con sus problemas y para resolver sus cuestiones, yo procuro ser el primero, y también el equipo de gobierno y el resto de la oposición también procura ser el primero en esta cuestión. Yo eso no lo pongo en duda. Entonces, ¿cuál es el tema de lo del recurso? Bueno, yo puedo entender que el equipo de gobierno, ante la situación que se le plantea, y sobre todo porque tiene los recursos posteriores, puede plantear y decir, bueno, recurro y a la vez planteo, por si acaso, el nuevo plan general. Yo, en toda esta cuestión, veo un aspecto que lo cual yo nuestra posición va a ser contraria a presentar un recurso por parte del ayuntamiento, pero no entendido como elemento de, oye, si no estáis con esto, estáis con... No, a ver, para nosotros hay una cuestión que nos parece fundamental, y es, no queremos, salga lo que salga, por nuestra parte no queremos perpetuar el modelo económico que se quiere plantear con la forma, con la hoja de ruta marcada por parte de lo que es el plan general. Por nuestra parte, nos parece que es, y lo digo así de claro, yo con el tema de Zaldunborda y lo que de alguna forma se quiere hacer en Zaldunborda, estoy totalmente en contra de esta cuestión. Y lo voy a combatir de una forma o de otra. Y lo hago por convicción. Por el tema de modelo fiscal, de lo que representa. Porque es incluso que a Hondarribia también, pues de alguna forma, yo creo que no le conviene en esta situación. Una ciudad con el 84% en servicios, que todavía de alguna forma seamos capaces de meter y de más terreno para el tema de servicios y no para el tema económico, me refiero para el tema industrial, me parece un error. El gobierno vasco está planteando para futuro que el 40% del PIB sea modelo industrial. Pues contribuyamos también desde Hondarribia en esta cuestión, contribuyamos en este trabajo, en lo cual yo fundamentalmente me voy a poner a ser un poco, porque creo que este plan, pues no es, ese es un plan que de alguna forma no representa, o no es un plan que le viene bien a Hondarribia, y sobre todo para los intereses económicos, y creo que hace falta establecer un nuevo plan. Y por eso nosotros, en lo que es en el nuevo plan general, estamos totalmente de acuerdo que hay que hacer un plan general. Yo creo que este es un poco y es una oportunidad que tenemos. A ver, al final el equipo de gobierno con sus argumentos presentará sus recursos. Claro, aquí nos encontramos otra cuestión, y es que el recurso se presenta y seguramente
hacia noviembre de este año, octubre-noviembre, seguramente se estimará o no se estimará el recurso. Bueno, yo no sé si de alguna forma por parte de lo recurrente van a plantear medidas cautelares, en el sentido de que se aplique la sentencia, recurran al Superior de Justicia diciendo, señores, mientras que de alguna forma el Supremo no se pronuncie, nosotros vamos a pedir medidas cautelares para que de alguna forma se ejecute la sentencia. Eso también puede ocurrir por parte de los recurrentes, lo pueden hacer. No sé cuál va a ser la situación. En cualquier caso, estamos metidos en un lío bastante importante, porque esto está creando mucha inseguridad jurídica, sobre todo en la gente que quiere invertir y sobre todo en personas y ciudadanos que tienen proyectos para la ciudad, proyectos porque tienen una casa que es grande, la quieren hacer, la quieren dividir, o porque de alguna forma tiene un ático y lo quiere dividir, proyectos. Pero yo creo que a esas cuestiones más menudas, de alguna forma la situación anterior de las normas subsidiarias también puede responder, pero no el plan general. El plan general es verdad que es un tema mucho más serio. Y dicho esto, nosotros creemos que no se debería hacer el recurso y empezar a trabajar de esto. Pero bueno, si el equipo de gobierno entiende que esto es, por su parte, decir, mira, o estás conmigo o estás contra mí, lo siento, pero yo desde luego creo que os estáis equivocando. Os estáis equivocando. Porque a partir de ahí, pues bueno, pues mira, chico, cada uno podrá hacer lo que le parece. Pero yo sigo insistiendo. No estoy de acuerdo con que se recurra, pero yo estoy dispuesto a colaborar en todo lo que haga falta, para que los ciudadanos de Hondarribia tengan seguridad jurídica, pero también a su vez, algunas cuestiones y algunos errores que se están cometiendo, y digo errores, el tema del tanatorio es un error, y además creo que hay un recurso por parte de otra gente en esta cuestión. Yo no sé si no había que hacer alguna medida cautelar, no lo sé, es una cuestión que yo lo haría, por si acaso. Y el tema del modelo económico de Zaldunborda. Yo creo que con esos baremos yo estoy dispuesto a echar de alguna forma a completar, porque además creo que el modelo de ciudad nosotros tenemos que introducir más y más de industrial también en Hondarribia, porque así el gobierno vasco lo ha planteado, y así porque entendemos que toda esta situación, incluso nos ha enseñado la propia pandemia. Cuando viene la pandemia, el sector servicios se va al carajo. ¿Por qué? Porque requiere masificación, porque se moviliza la gente, en el cual yo en esa cuestión estoy. Nosotros vamos a ir en contra de que se recurra, pero totalmente de acuerdo y abiertos a hacer un nuevo plan general, que luego ya lo discutiremos y lo plantearemos, y a su vez, en todas aquellas cuestiones que el equipo de gobierno necesita, contará con nuestra colaboración, pero con unos objetivos muy claros, y es que algunas cuestiones hay que modificar. Y para nosotros, os voy a decir, el aule de Zaldunborda, ese elemento, es una línea roja. Así de claro lo marcamos. Porque entendemos que ese modelo es un modelo pasado, es un modelo del pasado, y el futuro requiere otra cuestión, otra cuestión, y otro avance, y otra hoja de ruta, en lo cual ese es el tema. Eskerrik asko. Nik uste gai honetan, pandemia garaian edo udal gobernuak begiratu beharko luke ze virus klase jota dagoen, ze oposiziokoek denok aspaldi honetan norabide berean ari gara eta udal gobernuak eutsi egiten diago, ez da eztabaida juridikoa. Nik uste bai Igorrek bai Josu planteatu dutena saiatuko naiz zerrepikatzen argudioak, ja luze jotzen du udalbatzak, baina ez da bai da juridikoa. Ez da bai da soziala eta herriaren eredua. Eta udal gobernuak kontutan hartu beharko lukeen hemen oso sorte txarra dauke, edo virus gaizto batek jota dago, edo begiratu beharko luken, ze gauzak eremu honetan gaizki atatzen zaizkio legealdi honetan. Orduan, aukera badago begiratzeko zer dan gertatzen dena, ze teorian
sintonia bereko interes taldeak izaten direna, elegitea jartzen dituztenak, sintonia bereko esan nahi dut, ikuspegi politiko batetik, jeltzalen gertuko taldeak izan daitezke, horren atzean daudenak, eta udal gobernuak galdu egiten du lehia. Aldez aurretik pentsatu beharko luke udal gobernuak horrelako planteamentuak egiten dituena, nun dauzka lagunak eta nun arerioak. Hori batetik. Eta bestetik, lehen esan dut hau ez dela, eztabaida juridikoa nik uste nahiko argi geratzen dela. Guk ulertzen dugu udal gobernuak bereari eutsi behar diola eta epaitegien aurrean dagokion egin behar du, baina kasu honetan jokoan dagoena eta nik uste gure aurretik hitz egin dutena argi izan dutena, herri eredua jokoan dagoena, badago ziurgabetasun juridiko ekonomikoa, esango nukenik, batez ere juridiko hirigintza plan orokor berria egin behar dugu. Eta batez ere, pandemiaren osteko egoera honetan, kolpe bat izan da, eta nik ulertzen du, batez ere kolpea izan da, nik uste udal gobernuari bakarri falta zaiola orain GBB katatzea agiri bat esaten plan berria egin behar dela Hondarribian ingurumena eta zaintzeko. Bakarri falta denaiak borobiltzeko sorte txarroi, ezta? Bueno, humore aparte utzita eta serio jarritan ikuste hau oso gai serio dela. Gu ere elegitaren aurkakoa gara, baina ez arrazoi juridikoengatik. Eztabaida politikoengatik, hau da, koherentzia hurrengo puntuan agertzen da hirigintza plan orokor berria abiatzeko eta momentu egokia izan daiteken. Elegitea jartzea sententzia honi horrek esan nahi du atea zabalik geratzen zaiola lehengo hirigintza planari. Orduan alde batetik, gero, ireki egingo diogu plan berriari atetxo bat, eta bien bitartean ez dugu isten lehengoa. Eta horrexegatik, aurka garde, apostu egin behar dugulako eredu beharri baten alde. Eta hor, modu batean edo bestean, danak, horrengo puntuan ikusiko dugu, kondenatuta gaude, behintzat hitz egiteko, proposamenak egiteko, eta berriz ere agertuko dira, ez bakarrik udalbatza, ez da bakarrik gure eztabaida izango. Hirigintza plan orokorrak dituen dimentsioak dituela, parte hartzea hitz egingo dugu, berriro ere agertuko dira Hondarribiko hiritarrak, interes taldeak, elkarteak eta pertsonak, eta entzuteko aukera izango dugu. Nik uste, eskatuko nioke udal gobernuari gogoeta bat egiteko nola sekudeak eta egiten duen bere gehiengo osoaz, ezta? Eta esatea, bueno, hau baztertzen duena ez du lankidetza nahi, edo oso zaila izango da, nik uste ez da planteamendu egokia. Seguru asko, eta honen egoera larritasuna larria dela eta kondenatuta gaude elkarren artean ulertzeko minimo batzuetan. Oposizioen aldetik nik uste prest gaudela amore emateko zenbait planteamentutan. Bada elementu batzu seguru asko elkartzen gaituztenak eta ikusten duguna arriskutsua izan daitekela hipotekatu egiten delako Hondarribiaren gure proiektuaren muina, eta horrexegatik askotan etorri izan gara legealdi honetan, oposizio talde guztiak bat etorri izan gara elementuetan eta arrazoia saiatu izan gara, arrazoia jartzen, ematen eta ateak irekitzen. Nik uste jarraituko dugula egiten. Gu ere elegitea egitearen aurka gaude. Baina, eta berriz ere humoreari helduko diot, osasunagatik. Nik uste virus gaizto horrek udal gobernuak astindu eta kendu beharko luken,
eta planteatu geratzen den legealdi honetan elkar ulertzerako eremu berria aldela. Eta nik uste posible izango dela. Eta gauza asko ez elkarren ondoan. Elkarrekin egingo dugula datozen urteotan. Besteak beste, hirigintza plan orokor berria. Eta hor oso importante izango litzateken udal gobernuaren aldetik planteamendu integratzaile bat bilatzeko posizioen aldetik. Gehiengoa, udal gobernuak gehiengo osoa dugularik, elegitea aurrera atarako da, baina hurrengo puntuan berriz ere eztabaidatu behar izango dugu zeintzu diren elementuak elkarren artean adosteko. Beraz, hori da gure posizioa. Aukera dagoela eta aprobetxatu beharko genukela. Nik uste du gauza asko esan direla eta gustatuko litzaidake behintzat batzuei erantzutea. Asko eskertzen dut azkeneko eskaintza hori eta gainera zintzoa iduritzen zait, beraz, askoz gehiago eskertzen dut. Besterik da, batzutan hiru taldek batera egitea, beste batzutan ez, besterik da. Minon, egia da, tokatzen ez zaizkigula, bizitzan tokatzen direnak. Pozik ez gaude emaitzarekin. Eta ulertuko duzuenez, gauzak alor horretan ondo ginez direla, argi dago. Ez dugu horrela esan, bagenekien oso ondo hori gogoraraziko zitzaigula, eta askoz ere zakarrago ere bai, eta hori sentitzen dut, minon horrela jaso dut, irakurri nuen behin eta jota potoko ditu nintzen, baina, zer ingo digu, holakoa da, adierazpen askatasuna, eta egia da, bitxosten horiek aurkeztu ez balin badir ez da ondo egin. Eta guk pentsatzen dugu, urbanistikoki, oniritzi guztia jaso dituela administrazio sektorial guztietatik plangintza honek. Gero gustatuko zait, hiri eredua etzait gustatuko, baina hori ezin daukatu. Eta kriston lana dago. Eta informatu egin dute, esaten dut, administrazio guztiek. Bitxosten horiek izan ezik. Eta beraz, norbaitek beharra sentitzen balin badu esateko guk ez dugu esan nahi, ez, hori gaizki gina dago, eta horren ondorioak asumitzen nahi gara. Bai, uste dut eskubidea badugula, pentsatzeko neurriz kanpoko dela. Prozesua hurbilagotik ezagutu dutenek, eta gero, prozesura inkorporatu gareno, ikusi dugu hori horrela dela. Josu, no me suele gustar mucho a veces el léxico que empleas, porque utilizas atracar, nos han atracado. Hombre, pues no, como hace poco he leído con nocturnidad y alevosía. Claro, esas cosas son delitos que se hacen y cuando lees algo así dices, joder, a ver, podemos estar en desacuerdo con varios de los temas que están ahí y acepto y agradezco que hayas hablado de errores. Ahora bien, cuando hablas de nocturnidad y alevosía, hombre, eso no tiene la consideración de error. Que agradezco que aquí hayas dicho error, y no nocturnidad o alevosía. Evidentemente, creo que todos somos conscientes de la magnitud de lo que supone un plan general. A mí me ha sorprendido, tengo que decirlo también, cuando se ha dirigido exclusivamente, fundamentalmente a dos temas en los que no hemos estado de acuerdo. Pero deslindemos las historias. El plan general para Zaldunborda-Gaña aprobó actividades económicas y ahí sí que se pusieron y comerciales de cuarta categoría. Actividades económicas.
Y en la lectura que se hace a veces da la impresión de que el plan es solo eso. Y no es solo eso. Y creo que ya lo hemos ido recordando, pero a veces esquematizamos y hablamos de esas cosas como si solo fuera. No, no, no. Estamos hablando de las promociones de vivienda pública. Y nos preocupa, y creo que nos preocupa a todos. ¿Y qué queréis que os diga? Me preocupa más lo que pueda suponer, mirando a la ciudadanía, que otras determinadas cuestiones. Solo por aclarar, si la anterior legislatura empezó el 2015 y terminó el 2019 y se aprobó el 2017, 2017 no es final de legislatura, en una legislatura el 19, es que me ha parecido oírlo y, hombre, y por supuesto que hay que respetar al tribunal. ¿Quién pone eso en duda? ¿Cómo voy a decir yo que es arbitrario? ¿Cómo se me va a ocurrir a mí decir eso? No puedo. No puedo. No debo. Pero, hombre, por supuesto que hemos colaborado en muchas cosas y yo pienso que vamos a seguir colaborando en otras. Tal vez no tanto como nos gustaría, porque la vida es así, ¿no? Porque también da la impresión de que en el juego gobierno-oposición pues parece que se tiene más razón cuando se hacen unos determinados movimientos y parece que alguien se tiene que excusar porque ha tenido pues, más confianza de una parte de la ciudadanía, parece que se tiene que excusar. Y, hombre, pues no, y además ya nos conocemos y como ha dicho Xavier, desde luego no solo condenados, sino creo que todos debemos y consideramos que debemos servir a nuestros ciudadanos. Ahotsan hitzekin ez gaude ados. Ez dugu uste jakintasun juridikoa eragiten duenik errekurtsoa. Ez dugu uste. Hain zuzen ere esan duguna. Segurtasun juridikoaren bila bi adar planteatzen ditugu. Bat ez da zuen gustoko izango, minon bi adar planteatzen ditugu, eta ikusiko dugu. Eta hemen trikimailua dela iradokitzea, esango dut horrela, hombre, pues, zen nahi duzu, gazta trikimailu bat. Dendarteanek aurkezten duenean, eskubidea du aurkezteko, ez? Asmatu edo ez. Eta udalak zergatik ezin du aurkeztu. Donostiako udalak erabakitzen duenean, Kontxako bandera 2018 tribunalak erabaki bat hartu duela Bilbon, eta erabakitzen duenean kasazio errekurtsoa aurkeztuko duela, hombre, pentsatuko du bere interesak ahalik eta hobetoen defenditu nahi duela. Eta gauza batien ados gaude. Guk ez dugu zalantzan jartzen zuek herritarren aldeko lana egiten duzuenik. Eta zuek ere ez, guk ala egiten dugunik. Hori da? Ez duzu ez zalantzan jarri. Eta hori esaten dut, horretan ados gaude. Eta bazpadare esan egiten dut. Dena den oso argi gelditzen ez zaidana da, eta nik ulertzen dut, oposizio lana kontrola egitea dela, eta bat, ez zait oso argi gelditzen, ardurak eskatuko dizkiogu, trikimailu modura erabiltzen duenari. Nolabait esateko, eskubide estatu batean gaude, ezin du hori erabili. Hombre, ez dakit, esaten dut, gainera esan dugunean, eta horretan ez gatoz bat, guk bi adarroietatik jo nahi dugula. Zuentzat, ala ulertzen dut, kontraesana da. Guk uste dugu, elkarren, osagarriak direla eta bateragarriak. Eta bideak erakutsiko digula, denei, bideak erakutsiko digula, zein den modu egokina. Bideak erakutsiko digu, minon ez dakigu,
zuen ustez bai, argi dago. Bueno, guk ez dugu horrela ikusten. Eta orduan iduritzen zaigu horretan saiatu behar dugula. Inon, hori gure iritzia da, esaten dut, ez da besterik, inon, eta holgoa jaso dut, zalantzari baldin badugu, hombre, ni jakingo banu, edo zein auzitegitara, edo zein epaitegitara joan ezkero, ebazpena zein izango den, sartu aurretik, hombre, jakingo banu, pues igual ez nitzatek hemen egongo. Hori da guk ikusten duguna, guk ikusten duguna. Eta zentzu horretan esaten dut, horregatik planteatu dugu hurrengo puntuare. Gero bakoitzak egingo ditu, nahi dituen interpretazio guztia. Guk planteatu dugu zergatik. Hombre, iduritzen zaigulako, azkar, eta nik uste dut, hori egiten ari garela, azkar, pauso, tramitazio berrirako pausoak eman behar ditugula. Eta nik bai gogorarazi nahi nuke, naiz eta horrengo pausoan, hombre, egin den lana uste dut, ez dela txarra izan hainbat alorretan. Garbi dago eta esango dut berriz, eta 4. edo 5. aldiz. Ez da ondo egin. Baditu alderdi horiek. Ez dut problemarik esatuko. Erantzun honekiko soilik aipatu eta hurrengo puntuan aipatuko den bezala, eta guk ikusten dugu bai kontrajarria dela errekurtso bat jartzea beste prozedura bat martxan jartzearekin. Kontrajarria da errekurtsoa jartzen badegu, elegite bat jartzen badegu, irabazteko indar guztiak horretan jarriko ditugulako. Baina 2017an, gogoratu nahi dut, eta gero hurrengo puntuarekin lotura zuzena daukanoski, 2017an forma akatxetaz aritu ginen udalbatza honetan, hirigintza plana onartzeko proposamena egin zenean. Eta soilik eskatu genuena denbora izan zen. Denbora ez guk gure oniritzia emateko, baizik forma akatxoiek bazeuden edo etzeuden kopu delako erakunde, Eusko Jaurlaritzaren erakundean kontsulta egiteko. Hori izan zen, Abotxanitz udal taldeak hirigintza planari kontra bozkatzeko arrazoi nagusia. Salbu, hor zetorren baita ere zaldunbordarena eta horrelako gauzak, eta hor gainera justu ikusten genitun forma akatsak egon zitezkela txostenen inguruan gainera, aritu ginen hitz egiten. Txostenen inguruan. Eta aipatu genuen 2017an eta orain 2020an aipatzen dugu berriro eta gero hurrengo puntuan aipatuko dugu. Hirigintza plana dela udalak duen erraminta garrantzitsuenetako bat. Horren arabera antolatzen delako Hondarribiko gizarte guztia. Eta horrek duen garrantziaz jabetuta gaudela, aipatu genuen, aipatzen dut, eta aipatuko dut ondoren ere, eta hor jarri behar dela esfortzu nabarmen bat eta handi bat, ez soilik hemen gauden udaltaldeok adostasun osoz edo ahalik eta adostasun handienarekin onartzeko plan hau, baizik herritarrekin, ere herritar sektore ahalik eta gehienekin batera. Eta gertatu zena izan zen alde bakarrekotasunez jokatu zela 2017an, eta iruditzen zaigu gure irudipena da errekurtsoa edo helegitea jartzearen
bide honetan ere alde bakarrekotasunez jokatzera doala udal gobernu taldea edo EAJ taldea, EAJaren udal taldea, eta iruditzen zaigu horrek ondorio batzuk izango ditura, eta guk uste dugu hori ezjakintasun juridikoa piztea dela, mantentzea dela, eta aldiz arduraz jokatzea irudituko litzaiguke ez helegitea jartzea, eta bai aldiz esfortzu guztiak beste hirigintza plan berri bat egiteko lanketan jartzea. Bozketari ekingo diogu orduan? Beraz, Euskal Herriko Justizia Auzitegi Nagusiaren 174/2020 epaiaren kontrako kasazio rekurtsoa jartzeko proposamenari bai? Ez? Gehiengoz onartu da. Ondoko bi puntuak honi lotuta daudenez, pentsatzen dut gure azalpenetan eta gure parte hartzetan aipatu eta aurreratu ditugula zenbait kontu, beraz nire aldetik behintzat egingo dut ahalegina labur xamar aritzeko. Bederatzigarren puntua da, Hondarribiko hiri antolamendurako plan orokorraren izapidetze berria onartzeko proposamena, tramitazio berria onartzeko proposamena. Eta aipatu berri duguna batera ikusten dugu aurreko puntua eta puntu hau lotzia. Batera ikusten dugu esaten dugunean, ez dut uste norbaitek pentsa lezaken bezala boterearen bakardade horretatik hartzen den erabakia dela, baizik eta justu lehen iritzi kualifikatuak aipatu ditudanean, aipatu ditut, hain zuzen ere, hirigintza lorrean noski dabiltzan hainbat pertsona. Hor ere pentsatzen dut, hainbat buru, zenbait buru hainbat aburu izango direla, beraz, hor ere ez dago egi absolutorik, nion bai aholku hori eman zaigula behin eta berriz. Orduan, bai jaso ditugun txostenetan agertzen da aurreko planaren gauzatze maila, garapen maila, hor dituen, garapen horretan dituen eman diren pausoak eta egoera desberdinak, eta bestetik legeak eguneratu ala, berritu ala, noski egokitzeko premia hori. Orduan, zentzu horretan guk zer ikusten dugu? Ezin dugula, gure ustez behintzat, urtetan egindako lana hartu eta zakarrontzira bota. Uste dut, eguneratu egin behar dugula, uste dut egokitu behar dugula, eta uste dut tramitazioak eskatzen dituen pauso guztiak jarraitu behar ditugula. Eta pauso guztiak esaten dudanean, gaurtik bertatik proposatzen dugun hau, eta da formulazioa eta herritarren partaidetza programa martxan jartzia. Zergatik? Planeamendu determinazioek alaxea agintzen digutelako. Eta hori ja martxan jartzeko izango litzateke. Bestetik, dago beste kontu bat, gure hiria, zorionez, gure gizartea aldatzen ari da, etengabe aldatzen ari da. Bai, nion, badira gauza batzuk oso finkoak ditugunak. Eta hor ere, egingo dugun lanean, eta dugun esaten dut, eta badakigu urte batzuetarako lana dela, eta eginkizuna dela,
Itzein beharko dugu, aurreko, aurreko lanean, jorratu ziren gaiez, lurralde okupazioaz eta hirigintzako esioaz itzein beharko dugu, etxe bizitzaz itzein beharko dugu, jarduera ekonomikoaz itzein beharko dugu, ekipamendu komunitarioz itzein beharko dugu, mugikortasunaz, ingurumenaren iraunkortasunaz, hoiei buruz itzein beharko dugu, eta zenbait proposamen bat ez etortzea, esate baterako, ez du esan nahiko pentsatzen dut nik, egindako lan guztiak ez duela balio izango. Hor, ikuspegi bateratua izan dezakegu, edo desberdina izan dezakegu. Hori, denborak esango digu, eta lanketa ingo dugu. Minon gure aldetik, badago proposamen hori. Bai, tramitazio berria, lehen bai lehen, hasi, eta esperientzia pixka bat dugunok badakigu prozesu honek baduela udalbatzaren, aipatu den bezala, udalbatzaren parte hartzia, baduela beste administrazio askoren parte hartzia, herritarren parte hartzia, herritar banakakoak eta elkarteak, edo erakundeak, eta gure zorionerako horrela esango dut, gainera lehen administrazioak aipatzen dituenean, uste dut administrazio mota guztiak ditugula Hondarbian, ez dakit baten bat falta zaigun, ez dakit, beste herri batzutan, uste dut simpleagoa dela, bueno, guk ez denetatik dugunez, horixe planteatu behar dugu. Orduan, gure aldetik, apustu garbila, tramitazio berri oneri ekiteko. Esan dugun bezala. Geroak erranen, denborak esango digu, bidean nola ingo dugun. Aipatu dugunez, ekainaren erdialdean jakin genuen sententzia, horren berri izan genuen, eta bain, uztailean 23an planteatzen dugu tramitazio horri ekitea. Eta horretan, bai, entzun dizudanagatik, ikusi dudanagatik, egintzen duten proposamenagatik, pentsatzen dut bat etorriko garela. Baina, zuen txanda. Eskerrik asko. Bueno, zure aurreikuspena gure udal taldearekiko behintzat betetzen da. Naiz eta berriro aipatuko dudan kontrajarria den bereziki legite bat jartzea eta beste plan bat martxan jartzea. Nik uste dut apustuak egiten direnean eta auzitegi gorenera juteko bezalako apustu bat egiten denean irabaztera jun behar delako. Uste dugu hori dela akatsa eta horregatik gu alde gaude hirigintza plan, antolamendurako plan orokor berri bat izapidetzen hasteko prozedura martxan jartzearekin. Lehen aipatu dut, gu gure aldetik indar guztia jarriko dugula, herri kohesioa bilatuko duen plan bat egitearen aldetik, ezin dut ahaztu zentzu honetan Mendelu Hondarribia dela, Amute ere han urrun daukagula eta batzutan ahaztuta sentitzen direla beraiek ere, eta beraiek aipatzen digutenez gu beraiekin bereziki. Herri jasangarri bat nahi dugula, natur ikuspegitik eta baita arlo ekonomikoaren ikuspegitik, eta bide horretatik lan egingo dugu, baino aipatu nahi dugu. Gure ekarpenak egingo ditugu eta indar guztia jarriko dugu adostasunean albada hirigintza plan bat onartua izateko, baino ezin dugu ahaztu 2017ko hirigintza plan orokorra bertan bera geratzearekin 1986ko arau subsidiarioak indarrean ditugula eta arau subsidiario haietatik
babes ofizialeko etxeak garatzeko ditugula, eta hor, bai, uste dugu indarra jar litezkeela, eta ondoren egin beharreko hirigintza planean, guk lehenesten saiatuko gara behintzat, plan horrek lehenez dezan, babes ofizialeko etxeak, ekintza pribatuko etxeen aurretik. Iruditzen zaigu, orain arte hartutako dinamikan eta txosten honetan argi erakusten den aurreko planaren garapenaren dinamikan, ekinbide pribatuko etxe bizitzak aurre hartu diotela ekinbide publikoko etxe bizitzei. Eta gure indarra hor ere jarriko dugu. Babes ofizialeko etxeak egin daitezen, lehen etxita ekinbide pribatukoen aurretik. Eta ez naiz gehiago luzatuko, uste dudalako gai honi buruz, edukiko ditugula hilabeteak eta urteak alkateak ongi adierazi duen bezala, izan ere gogoratu behar da plan orokorra indargabetzeak ekartzen duela plan orokorraren tramitazioa bere hasieratik egin behar izatea, eta azkeneko plan orokorrak, nik ez nuen ezagutu noiz hasi zen, baina 8 bat urte joanago oker edo gehiago izan ziren tramitazioan, espero dut gaitasuna edukitzea guztion artean, ez berriro 8 urteko tramitazio epe bat izateko, baizik askoz ere laburragoa beharko dugulako. Bueno, Udal de Tiran nos parece, a ver, yo creo que desde el punto de vista del equipo de gobierno y cualquier dirección que de alguna forma se encuentra con una sentencia de esta envergadura y ante la duda, con el fin de crear seguridad jurídica, pues es lógico que plantee, pues bueno, pues iniciar el procedimiento de esta materia, ¿no? Lo que pasa es que yo creo que aquí el informe que tengo yo de la arquitecta, me refiero de Obrea, establece pues una serie de normativas que son las que hay que cumplir y establece, pues por ejemplo, pues asimismo en el plan general derivan diversos instrumentos de organización pormenorizada, algunos de los cuales también se hallan en tramitación. El plan parcial Zaldunborda, que fue objeto de aprobación inicial condicionada al después quedó sin efecto el decreto de alcaldía. Plan parcial de Basaco, Mendelu, Escapachulo. Yo la pregunta que hago es si, por ejemplo, si en el 2000, en octubre es la primera cuestión. La primera prueba va a ser en octubre. En octubre vamos a saber si el plan general es admitido a trámite o no. Suponte que en el transcurso de que seguimos el año y medio o 2 años hasta que se pronuncie, yo la pregunta que hago es, este ayuntamiento, el equipo de gobierno, ¿qué pasos estos 2 años, qué va a hacer con el tema de lo que tenemos con el tema de Zaldunborda? ¿Qué es lo que va a hacer? No, la pregunta, no digo porque al final... Pero mientras tanto... No, pero mientras tanto... Bien, vamos a hacer la tramitación del plan, pero mientras tanto, ¿qué pasa con Zaldunborda? Pregunto. ¿Vamos a seguir dando licencias? ¿Vamos a aceptar el outlet? Mientras tanto, ¿vamos a aceptar todo eso? ¿Vamos a aplicar el gobierno? No, vamos a aplicar la ley del gobierno vasco. Es que quiero saber. Porque es que, a ver, yo entiendo. Pregunto. No, esa en concreto te preguntaba esa. Te preguntaba esa en concreto, pero te lo pregunto por algo en concreto. No, los otros no. Claro, es que aquí hay un recorrido, es octubre. ¿Acepta o no acepta? Puede ocurrir que no acepte y el plan va al traste. Acepta el recurso, bien, acepta el recurso. Y tarda
2 años el recurso. Esos 2 años vamos a hacer el plan, vamos a seguir nosotros con el plan, el nuevo plan, dale. Tú imagínate que al final dice, oye, mira, por cuestiones de forma te vamos a aceptar, esta parte te vamos a quitar y esta parte te vamos a admitir. El recurso puede ocurrir, que es un poco lo que dice Gonzalo. Que al final Gonzalo dice, oiga, mire usted, todo el procedimiento que aparece aquí, lo que son los aspectos parciales, pues bueno, le podemos de alguna forma decir que tiene que subsanarlos, pero le podemos aceptar el resto. Va a valer para algo, es decir, hay voluntad, me refiero en temas claves por parte del equipo de gobierno, de que el tema de Zaldunborda definitivamente le demos la vuelta y ya aceptemos que la ley del gobierno vasco la ley del 10, sí o no. Yo te pregunto. No sabes. Ya está, ya me has dicho que no sabes. Yo estoy de acuerdo. Sí. Claro que estoy de acuerdo, pero quiero adelantarme a la jugada. Quieres adelantarte a todo lo que quieras adelantar. Claro, porque a ver. Pero, hombre, sí, me gusta saber. velocidad supersónica. No, a mí también. me gusta Pero saber. como bien sabes, cuando tengamos algo de enjundia en cualquier tema, te vas a enterar casi como al mismo tiempo que yo. Ya. O sea, Igual antes. Me estás contestando una cosa. Josu, que estamos hablando de la tramitación, de la nueva tramitación. Sí, pero me por estás favor, pero, Josu, que estamos hablando del plan general, Sí. que no estamos hablando de las actividades económicas del plan general, Tony, que estamos hablando de eso. Sí, Aclaró. Pero indirectamente me estás contestando. Te estoy contestando lo que te estoy contestando e interpreta lo que a ti te parezca. Bueno, lo voy a interpretar yo. Sí, pero nos interesa a todos la interpretación. Sí. Si estamos hablando del plan, Sí. si estamos hablando del plan, Yo interpreto que mientras que no sea arre o so el tema del plan general, este ayuntamiento, durante ese año y medio, 2, que dura la situación, Zaldunborda no va a tomar ninguna, es decir, este ayuntamiento no va a tomar ninguna decisión sobre Zaldunborda. Eso es lo que interpreto. interpreta lo que te parezca, Josu, como yo interpreto todo lo que dices, porque claro, cuando estás preguntando eso, si empiezo a interpretar, ¿qué es? Porque estás pensando en el ámbito de al lado, ¿No? que estoy interpretando, ¿verdad? Sí. Eso mejor, cuando terminemos la reunión, si quieres, sí, pues cada uno hará sus elucubraciones, estoy interpretando, pero hablaremos con datos. Y lo que tú sabes es lo que viene en el informe, y lo que yo sé es lo que viene en el informe. Porque has hecho referencia a un informe, entonces nos ajustamos ahí. Ahora, si quieres solucionar todo ya de repente hoy, hombre, ya me gustaría. Estoy interpretando, no, estoy pensando, y de alguna forma estoy pensando en el sentido de que el modelo, que tenemos que traer el modelo, no el de al lado ni el de la esquina, sino incluso el propio ámbito, que el modelo tiene que ser diferente al que de alguna forma hoy está planteado. ¿Está planteado o no? Actividades económicas en el plan general, Josu, actividades económicas y comerciales de cuarta. Como bien sabes, como bien has leído en el informe, hay una nueva ley que a la nueva tramitación le afectará. Ya. ¿Qué? ¿Sigo? Sí, pero es que... ¿Sigo? Sí, no, pero... si no te interesa que siga. No. ¿Sabes dónde está el problema? ¿Sabes dónde está el problema? Que vamos a decir, la nueva ley, vamos a interpretar que la ley 10 del gobierno vasco va a ser como buena, y tú imagínate, no imagínate, que al final el recurso que hace el gobierno, el ayuntamiento le salga bien, y dentro de 2 años le diga el Supremo, mira, tenéis razón. Entonces, ¿qué hacemos? ¿Hacemos para atrás? ¿Volvemos a la otra situación? Pregunto. Bastantes quebraderos de cabeza tenemos. Vale. No es cuestión de interrogatorio. Menos mal, porque me has resultado como un periodista incisivo, incluso. Ya me has contestado, ¿eh? Hombre, claro que te he contestado, como tú me has preguntado, pero estábamos hablando de lo que estábamos hablando. Que sepas que yo voy a votar a favor. Ni uste zintronikoa izea garun errota kastindu egiten dituela, eta ja ordo honetan nekeak mingeinak eskatzen ditu. Bueno, ez hitza hartu aldatzeko zeguk udalerri batzordean
planteamendua aztertu genuenean sententzia, bere puntu batean aipatu egiten zuen, genero ikuspegia ez zela hartu aurreko planean, eta zalantza sortu zitzaigun egiteko, informe berrian ez zela berdintasunaren legea aipatuz, Loreak azaldu zigun bakarrik zela lege berriak eta hori, baina hala ere, iruditzen zitzaigun aurreko planean nola ezen kontuan hartu genero ikuspegia berdintasun legearena aipamen esplizito nahi genuela eta horrezagatik abstentziora jo genuen. Orain aldatu nahi dugu gure botoak gaur hitz egin dugun moduan, adostasunaren ildotik eta denak bide beretik jotzeko eta Josuren espirituarekin bat eginda aldeko bozka emango dugula. Besterik ez. Bozketari ekingo diogu. Hondarribiko hiri antolamendurako plan orokorraren izapidetze berria onartzeko proposamenari bai. Aho batez, onartua. Hamargarren puntua honi lotuta dijoa, berez gaiaren aldetik, ez? Nolabait izapidetze berri hori, tramitazio berri hori abiarazteak suposatzen du, eta berehala, bai, herritarren parte hartze programa onartzeko proposamena egitea. Nik uste udalerri batzordean azaldu zitzaizuela, eta zentzu horretan, hortxe dugu, bai, udalerria batzordearen diktamena eta horretarako udal arkitektoaren txostena baita Ezkerrezkoaldimanago bai proposamen zehatz bat, orain ez naiz hasiko hoien mugak, helburuak, ezaugarriak, gida aipatzen, esan dugunagatik, berez zentzu horretan eta pentsatzen dut Loreak aipatuko zuela, legeak finkatzen dituen pauso guztiak oso zehatzak dire, eta gure interesa izango litzateke guk onartu bezain pronto pausoak ematia, egin beharreko kontratazioa egin eta martxan jartzeko. Norbaiti burutik pasako balitzaio galdetzea txomin, eta hori noiz izango da, abuztuan gaur ezin dut erantzun. Inon, bai, zentzu horretan, tramitazio berri honetan, aipatu dugun hori. Pausoak, ez dut esango atzoko, ezinezkoa delako, inon, bai, pausoak nahiko genituzke, martxa egokian eman. Horren berri izaten dugun bezain pronto, noski adieraziko dizuegu eta aipatuko ditugu, puntuak. Ez dakit interbentziorik egin nahi zuen. Eskar, herritarren parte hartze programa ezinbestekoa da hirigintza plan bat onartzerako prozeduran, eta alkateak esan duen bezala batzordean azaldu zitzaigun legezkotasunaren gutxienekoak jasotzen dituela hemen gaur onartzeko proposatzen zaigun herritarren parte hartze programa. Gu soilik lehen aipatu dut, baina aurreko apoaren eztabaidan sortu ziren eztabaida eta gatazkak kontutan eukita, bai saiatuko gera, oraindikan azalean ditugulako, duela 2017an bukatu zen prozedura eta hirigintza plan baterako oso bizi txikia da hori, eta garai hartako eztabaidak azalean ditugulako oraindik, bai gustatuko litzaiguke herri eragileek eta herritarrek hirigintza planean parte hartze handiagoa eta zuzenagoa izatea, eta hori horrela hau gutxieneko bezala planteatu zaigu eta prozesuan parte hartze programa hau
sakonago edo handiago izatea planteatu daiteke, eta guk zinbestean planteatuko dugu herri kontsulta bat, herritarren babesa izateko etorkizunean izango dugun hirigintza planak ez gaitzan ekarri gaur egun bizi dugun egoerara, non behin onartuta gero ez dakiz zenbat helegite aurkezten diren, herri eragileetakoak asko gainera, eta saiatu behar dugu herriaren errefrendoa izaten, onarpenera ekarri aurretik, eta hori izango da parte hartze programan zehar planteatuko dugun aukera bat. Hori bai, kontra ez gera azalduko aurkeztu zaigun programa honi, izan ere, lehen aipatu bezala, legezkotasuna betetzen du, eta legearen gutxienekoa baldin bada ere, ezinbeste abordatu behar dugun gaia baita. Interbentziorik? Josu ez, ederaz. Orduan, bozketari ekingo diogu. Beraz, herritarren parte hartze programa onartzeko proposamenari bai? Ez? Abstentzioa? Beraz, gehiengoz onartua. Hamaikagarren puntua da Montañeneko xehetasun azterketaren behin betiko onespen proposamena, eta azalpena Mariari egitea eskatuko diot, Udalerri batzordean aritu zinetelako, Bueno, indarrean dagoen plan orokorrak Montañenea inguruan baimentzen duen prozesuaren beste pauso bat ekartzen dugu gaurkoan udalbatzara. Montañenea baserriko jabetzaren lurra gauzatze unitatearen kudeaketa urbanistikoaren inguruan idatzitako hitzarmena onartu zen. Plan orokorrak area bizitegi erabilerarako eraikuntza irekia gisa kalifikatzen du, eta zehaztapen xehatu nagusiak ezartzen ditu. Xehetasun azterketa hasieraz onartu zen, martxoaren 18ko 634 alkate dekretu bidez. Hasierako onespena jende aurrean jarri zen 20 lagun laneguneko epean, jende aurreko epea bukatu eta ez da alegaziorik aurkeztu. Udal arkitektuaren aldeko txostenarekin udalerri batzordean azaldu eta udalbatzak onartu dezan ekartzen dugu gaurkora. Bai, interbentzio hori, bai. Bai, tutena, bale. Eskerrik asko. Betiko jokamoldak eta betiko irakurketa bikoitzak. Beste behin ere, eta gehiengo absolutua baliatuz, onartu nahi du udal gobernuak Montañeneako proiektua. Astelenean bertan, Txomin Zagartzazuk dekretu bidez onartu zuen hirigintzako jarduketa programari behin betiko onespena ematea. Eta gaurkoan, proiektuari azken bultzada emateko proposamenekin datozkigu. Plan orokorraren aferan ez da lehenengo aldia botxan hitzetik udal gobernuari abisatu diogula. Honek ardurak ekarriko dituela etorkizunari begira, baina bosta xola zaie. Berriz esango dugu, eta Mariari akaso gustatuko zaio, ala akaso ez. Apoa ilegala da. Errekurtsoa jartzea ingenieritza politika urbanistikoa besterik ez da. Errekurtsoaren bidea amaitu arte, lizentziak, korrika eta presaka emateko asmoa adierazi du gobernuak, eta honen adibide garbia dugu gaur aztergai dugun Montañenea. Honegatik, agotxan hitzeko zinegotziok bozketan ez parte hartzeko autu egin dugu. Beltzuneak ikusten baititugu proiektu urbanistiko honetan. Lizentzia emateak ez egonkortasuna ekarriko dio Montañeneari, eta honek, etorkizunean, ardura juridiko zein ekonomikoak eskatzea ekarriko du ia ziur, Hondarribiko udalaren kalte izango direnak. Eta amaitzeko, ondoko hitzekin biribildu nahiko nuke esandakoa. Badugu martxan den hiri proiektua. Badugu Hondarribiaren etorkizunari aurre hartzeko ikuspegia. Eta gainera, kudeaketarekin ederki kontrastatua. Eta horrek, konfiantza eta erantzukizuna ematen txigu etorkizunari aurre egiteko. Txomin Zagartzazu Antzizar, 2019ko ekainaren 15. Txomin, zera esan nahi zugu. Ikusi dugu zertan geratu den kudeaketarekin ederki kontrastatua zegoen hori. Baina gara izabiltzate. Zuen esku dago gauzak beste modu batean egiteko. Eskerrik asko.
interbentziorik? Nik uste dut erantzunin behar dudala. Abisatu terminoa eta ardurak, eta gero udalari ardurak ekarriko dizkiola lizentziak emateak, eta apoil legala da, oso ondo dago eslogan modura, aldarrikapen modura, eta nahi bali moduzu pankarta modura ere eramateko. Nik uste dut, hemen ematen diren pausuak, eta hemen ematen ditugun pausuak, zok eta guk, uste dut merezi dutela respetu bat. Eta norberak lau aldiz gauza bat errepikatzearekin bere burua komentzitu dezake, eta baita beste batzuk ere, horrek ez du ekarri behar, beste guztie ala sinistu behar ezatia. Abisatu dizuegu tardurak beste garai batzuk etortzen zaizkit gogora, Aitzol. Eta zorionez, zuk uste dut ez dituzula ezagutu, zorionez. Nik ere gutxi. Minon, uste dut, zetzu horretan, findu ezkero, eskertuko nuke nik behintzat. Bueno, zentzu horretan, guk ere gure irakurketa egin dugu, askotan udal gobernuan eskutik entzuten dugu, bakoitzak bere irakurketa duela, eta hautsi da gure irakurketa eta hortan mantenduko gara. Besterik ez. Orduan ez duzia parte hartu behar bozketan? Vale. Bozketarik ingo diogu. Proposamenaren alde? Kontra? Abstentzioa? Zondo? Gehiengo zonando. Bigarren gaia, eta azkena, ekintzailetzaren sustapenerako enpresa lehiakortasuna hobetzeko diru laguntzen oinarriak aldatzeko proposamena. Mariari eskatuko diot, salpena egiteko zelaz. Hondarribia Bia programaren barruan, 2019 urtean, ekintzailetzaren sustapenerako eta enpresen lehiakortasuna hobetzeko diru laguntzen lehen deialdia martxan jarri zuen turismo eta merkataritza sailak. Lehen esperientzia baloratu eta tramitazioan parte hartu zuten teknikariek aztertu ondoren diru laguntzak arautzen dituen oinarrien testuan egin beharreko aldaketak proposatu eta 2020ko ekintzailetzaren sustapenerako eta enpresen lehiakortasuna hobetzeko diru laguntzen oinarriak udalbatzak onartu ditzan aurtengo prozesua martxan jartzeko helburuarekin. Udalerri batzordean azaldu genuen bezala, diru laguntzak arautzen dituen oinarrietan aldaketa hauek egitea proposatzen dugu. Urtea zehaztu beharrean, ekitaldia erabili datozen deialdietarako balio dezan, baliabide ekonomikoak 60.000-koak izango dira, aurreko urtean baino 20.000 euro gehiago. Lehenengo lerroan 25.000 eurokoa izango da, eta bigarren lerroan, enpresa lehiakortasuna hobetzekoan, 35.000 eurokoa. Diru laguntzaren diru hornidura urtetik urtera eguneratu ahal izango da, eta deialdian zehaztu egingo dira, bai diru laguntzaren osotasuneko zuzkidura, eta baita lerro bakoitzak izango duen kopurua ere. Lehenengo lerroan, diruz lagundu daitezken zenbatekoaren gehiengoa 5.000 eurokoa izango da, aurreko deialdian 1.500 euro izan zen gehiengoa. Berriz, aldezarrean kokatutako proiektuentzat 6.000 euro izango da gehiengoa. Bigarren lerroan, oinarri espezifikoetan aldaketa proposatzen dira. Enpresa gutxienez 12 hilabeteko aintzinatasuna izan behar du. Saltokiaren ekipamendu atalak espresuki barne hartzen ez duen edozein aktibo kendu, ondo zehazten delako aurretik zein jardueren gastuak onartuta dauden. Balorazio irizpideen puntuazioaren aldaketak ere proposatzen dira. Eta lerro honetan ere diruz lagundu daitezken jarduerak igo egin dira. 8.000 euroko muga izango du establezimenduko eta urteko eta aldezarrean 10.000 eurokoa. Badakigu egoera zaila dela ekintzaile eta enpresentzat
eta aurreko urtean egindako gastuak eta inbertsioak lagundu nahi ditugu aurten. Aurten diru kopurua handitu dugu, ustez gehiago aurreko deialdian baina eskaera gehiago izango ditugulako. Proposatzen ditugun aldaketekin bakoitzak jaso dezakeen kopurua handitu dugu, eta gure nahia da deialdian eskaintzen den guztia banatzea. Prozedurak bere martxa jarraitu badu, iraian deialdia zabaltzeko prest egongo gara. Nik uste lankidetza eta elkar ulertzeko jarrera dexente aipatu dugula gaurkoan, eta udalbatza bukatzeko, nik uste dut gai polita dela lankidetza asmo hori gauzatzeko eta ea denok hau batez oinarri hauek onartzen ditugu. Interbentziorik. Bai? Bale, bueno, saiatuko naiz motz egiten, oso nekatuta gaude denok. Hori, Mariak komentatu duen bezala, proposatzen zaizkigu laguntza hauen oinarrietan aldaketak, eta teknikarien hitzetan aurreko esperientzian oinarritu dira aldaketa horiek proposatzeko. Nola baiti duditzen zaigu, hausnarketa horreri falta zaiola hanka bat, ez? Eta izan da, ongi dago aurreko esperientzian oinarritzea, baina falta zaio aurrean daukagun egoera eta epe ertain motzean edukiko dugun egoera horren analisi sakonago bat egitea, ez? Hau pixka bat ilustratzeko, honeak ekarri nahi dut, Bidasoa Biziriken azken enplegu buletinean datuak, larriak edo direla esan dezakegu. Aurreko ekaineko datuekin konparatzen baldin badugu, langabezian dagoen jendearen kopurua 135 igo da. Hau da, 2019an 540 pertsona genituen Hondarribian langabezian, eta 2020an 729. Beraz, 189 pertsona gehiago. Enpresek jasan duten egoera ez da askoz ere hobea. Denok, leheno komentatu da ez da, itxeki programen, hor sortu diren arazoak eta ez nahi sartuko. Orduan, gure kezka zein da, esan dezuen bezala, 20.000 eurotan igo da partida diru laguntza hauentzako, eta hori notiziona da. Eta egia da, lehengo lerroan aurrek urtean onuradunek 1.500 jasoko zutela, aurten 5.000, eta hori ere ulertzen dugu, ekintzaile batentzako laguntza importantea dela. Gure kezka da, diru partida motz gelditzen dela. Batez ere ikusita ze panorama dagoen etorkizunean. Enpresak ez daude inor kontratatzeko. Eta langabezian dagoen jendearentzako lanean hasteko modu importante bat izan daiteke ekintzailetasuna. Beraz, 25.000 euro horiek, 5.000 euroko laguntza arte izan behar lima daiteke, deduzitu dezakegu onuradun kopuruak txikia izango dela. Gutxi gora bera, berdina gertatzen zaigu kompetitibidadearako laguntza horiekin, ez? Susmatu dezakegu, laguntza horiek jaso ditzazketen onuradun horiek, txikiak, edo, kopuru txikia izango dela. Gero ere, hainbat duda sartzen zaizkigu, balorazio irizpideen puntuazioan inguruan, batez ere atentzio ematen dit batek lehiakortasunaren laguntzetan 35 puntu ematen zaizkio, da puntuazio gorena ematen zaio, azken 2 urteetan Hondarribiko udalak antolatutako jardueretan partu hartu izan duten enpresei. Iruditzen zait, egoera edo iruditzen zaigu kontestu honetan agian ez da puntuazio gehien jaso beharko lukeen aldagaia, eta agian nolabait lagundu beharko geniokela bere langileak babestu dituen enpresa bateri, edo ertetik atera dituen enpresa bateri. Egoera honetan, ulertu dezaket, egoera arruntu batean, aldagai hau interesgarria dela, ze herria sarritzen laguntzen du, baina argi dago, behin eta berriro esan dugu bilkura honetan, ez gaude egoera arrunt baten aurrean. Eta ja, hola pixka bat bukatzeko, atentzioa eman digu ere, hainbat sektore laguntza hauetatik at gelditu direla, besteak beste ostalaritza, ez? Eta, hasieran pentsatzen genuen segurazki, diru laguntzen plan estrategikoan badute beste linea edo beste lerro bat, ez dugu topatu, orduan
bueno, ez dugu oso ondo ulertzen zergatik hori. Hala eta guztiz ere, dagoen egoera egonda eta kontutan izan da laguntza guztiak gutxi izango direla, Ahotsa-Anitzek aldeko botoa emango dio laguntzen planari. Eskerrik asko. Besterik, orduan bozketari egingo diogu. Beraz, ekintzailetzaren sustapenerako enpresa lehiakortasuna hobetzeko diru laguntzen oinarriak aldatzeko proposamen honi, bai? Ez? Abstentzioak? Gehiengoz onartuak. Eta honekin, bukatu dugu gaurko ezoiko udal batza. Bertsolariek esaten zuten bezala, gaizki esanak barkatu, ondo esanak gogoan hartu, eta Xabier Isasik askotan esaten duen bezala, osasunari eman diezaiogun garrantzia guk eta gure ingurukoek, eta bueno, gaurko gau goxuaz ere pixka bat disfrutatu ezagun. Eskerrik asko.